Nik ez dut inoiz izango bosgeko mugikor bat. Inoiz ez, mugikor berri bat, hilean oso gutxiratik. Orain Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung bosge hau hilean 9 euro ordainduta. Eta oraindik bezero ez bazara, ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Aukeratueten taldea da Merina Gris. Uste dut gaur egun bizitzan ez jakintasun hortan, nora ez hortan oso identifikatu sentitzen naizela bere letrekin eta baita ere zuzenekoak asko inspiratzen dit. Bueno, asko kostatu zaitu aukeratzea CD bat. Uste dut La Oreja de Van Gogh beti egon behar dula presente, Amaia Monteron diskoekin, baino azken aldien asko nahi zentzuten Berde Pratoren Kondaira Ederrura eta Silvana Estradaren Martxita. Ez naiz nazkatuko inoiz Zea Meixen elektrizitatea entzutea. Bai, bueno, Aiore Errenteriaren ahotsa asko transmititzen eta dakan indarra kanta horrek, ez naiz nazkatuko inoiz. Anariren ametxen nire izte neurtuan azkeneko parrafoko nire barrutik salto egin eta nire buruaz beste bat egitea, esaldia. Azkenean aukeratu dutena Zara da. Betidanik jarraitu izan dut, baina nahiko gutxi, baina azkeneko CD honetan, ateradun CD honetan, iruditzen zait nahiko potentea dela, oso barrutik ateratzen zaion CD-a dela, potentea, kritikoa, eta baita ere borobiltzeko bere zuzenekoa, beraz, indarrakin ateatzean, ze transmititzen duen, netzako izan da izugarrizko deskubrimentua. Eta kompletoena, uste dut, azken aldi honetan, beha dela. Betidanik CD-ak erosi izan ditut, beti jun izan naiz kaseteakin edozein tokita, baino erosotasunagatik erosi nolako altaboz txiki bat eta streaming bidez entzuten dut. Eta kaletik oinez, kaskoekin beti eta bai, streaming bidez. Nei asko gustatzen zaizkit herri txikiak. Herri txikitan sortzen den giro familiarra, gertukoa, hori azken aldin, hola gogoratzeten bat da azkainen, egin genuna. Junginen espektatibari gabe eta egia esan oso gertuko zerbait izan zen. Eta hori ez, libre sentitze hori olako entorno batian, gertutasunakin eta dena ematen dezula, eta publikotik ere jasotzen dezula, olako herri txikietan sortzen den familiartasun olako bat. Nahi gustatzen zait entzutea, jutea kontzertutara, non soilik kontzertua ikustea zoazen. Hau da, toki itxi bat, soinu honakin, ikusgarritasun honakin, lasai entzutea eta ikustea zoazen artista hori. Hau da, antzoki bat, edo olako eremu batean. Pare bat okurritzea ezkitola, bat izan zen Rosalian lehenengo kontzertua ikusi nuna, Elma Alkerer CD-a aurkeztezuna, eta bere performanceakin eta guztiakin gatu nintzen txundituta. Baina oraindik eta gehiago gustatu ditzaiten Alice Wonderren zuzenekoa Madrilen izan zen, eta hor Alice Wondernetzat referente bat da, eta zuzenean ikustea olako bandakin eta bea bakarrik dena betetze dula. Izan zen oso hunkigarria eta benetan betegarria. Pare bat izan zian, eta nahiko ezberdinak. Bat izan zen La Oreja de Van Goghen Lo que te conté mientras te hacías la dormida, eta bestia esianeko hemen eta orain zuzenekoak. CD-ak erosteko ohitura aldatu dut, gutxitu dut. Baina azkenekoa erosi detena Olaien Ziarteren lehengo lepotikan burua CD-a izan da.
Talde bat aukeratzeko zaila da, baina esango nuke Sociedad Alkoholika, Metallica, La Polla Records, Lunatic eta RIP. Sociedad Alkoholika taldearen lehenengo diska, beltza, eta bat bakarrik ezin dut aukeratu, eta, bigarren diska Leiotikan taldearen Jarul izenekoa izango zen. 3 aukeratuko ditut, lehenengoa Eskixuren Sorgin Elizean, La Polla taldearen Carne Pala Picadora, eta uda honetan sartu zait fuerteko abeslari batekin, Zaz izenekoa, eta ez dakit nola esango da frantsesez, baina xebu olako zeo zer da. Leiotikan taldearen esaldi bat da, hemen tatuaia dauket, eta esango dut, ezta? Eta nik maite dut oreka desegiten duen guztia, gizakia makinetaz ezberdintzen duena. Eta hori da nire esaldia. Nire musikari kutxunena, nire lehengusua da, berak gitar jolea da, eta jotzen du zenbait taldetan, eta betidanik izan da, Rubén Caballero. Gehien bat interneten bidez. Batzutan bai viniloak, kasetak, baina internet. Zarauzko gaztetxea. Nire lehenengo aldia holtza batean izan zen bertan, eta maite dut, gustoko dut toki hori. Eta gero Santanderren bebai, badago elkarte bat, Los Amigos de la Maruca, izenekoa eta eszenario polita jotzeko bebai. Aire librean, txoritokietan adibidez, abuztuan egiten den jaialdian, perfecto, mendia, kalea. Orain dela 2 urte, jaialdi batean, Cape Townen, Dinamarkan, Akserraz taldea ikusi nuenean. Kasete bat izan zen, Barón Rojo taldearen En un lugar de la marcha. Hori izan zen ere lehenengo kasetia. Hemen dauket Ruina Pura, porque orain dela gutxi josuten Zarautzen, eta Elegidoko talde honen kasetea izan zen. Nik! Ez dut inoiz izango Bosgeko mugikor bat, inoiz ez mugikor berri bat, bileran oso gutxiratik. Orain Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung Bosge hau hilean 9 euro ordainduta. Eta oraindik bezero ez bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Nere izebak nahi didana izatera animatzen nau. Nire amak ekonomikoki autonomoa izateko esaten dit. Nire amonak neure burua baloratzen irakatsi zidan. Ahaldundutako emakumeen atzean, ahalduntzera bultzatu duten beste emakume batzuk izan dira. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Eta ongi etorri martxoak 8ko saio berezi hontara. Emakumeon nazioarteko eguna dugu gaurkoa, azken urteetako olatuei jarraiki kaleak erreibindikazioz eta borroka kolektiboz betetzeko eguna. Hamaika telebistatik jarraipena egingo diogu mobilizazioei eta horretarako gurekin ditugu Alaitz Argadoña eta Iratxe Fresneda. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Emakumeen nazioarteko egunean mundu osoan egingo dira manifestazio eta protestak, baita Euskal Herrian ere. Jarraipena egingo diogu Euskal Herriko mugimendu feministak hiriburuetan antolatu dituzte mobilizazioei. Hamaikako kazetariak Donostia, Gasteiz, Bilbo eta Iruñako hiriburuetan ditugu, ikus ditzagun irudiak.
Donostiako erdelezi abesbatzako irudiak dira hauek, manifestazioei begira, gure bizitzekin negoziorik ez arduratu zaitezte ja lelopean egingo dituzte mugimendu feministak antolatutako manifestazioak. Hiriburuetako deialdiei begira, Gasteizko eta Baionako mobilizazioak izango dira lehenak, arratsaldeko 6etan hasiko dira, Gasteizkoa San Antondik eta Baionakoa herriko etxeko plazatik. Ondoren, ordu erdi geroxiago hasiko da manifestazioa Donostian, 6:30, eta azkenik Bilbo eta Iruña batuko dira kaleak aldarriz betetzera, arratsaldeko 7:00, Jesusen bihotzetik Bilbon eta Antoniuti parketik Iruñean. Eta, lehengo guazen 11 telebistako kazetariekin, 5:30 pasa direlarik Donostiara goaz, izan ere, Udane Arbeo lankidea dugu bertan, emakume etxetik Antigorako bidea egingo duten emakumekin manifestaziora batzeko. Arratsaldeon, Udane? Arratsaldeon guztioi, alasea Donostian gaude, gaur Euskal Herri osoko kaleak hartuko dituzte mugimendu feministek, gure bizitzegin negoziorik ez lelopean, gure kasuan Donostian gaude, 5:30 oraintxe bertan hastear dira, manifestazioa 6:30 Antiguako tunelan hasiko den arren, Donostiako emakumeen etxetik batuka da, bertako abesbatza taldea eta zenbait herritar gehiagok ere, batukadarekin bat egingo dute Antiguako tunelera bitarte, baina bertan aldarrikatu dizkigute zaintza sistema publiko baten alde egiten dutela gaurkoan, baina beraien kasua kontuan hartuta esan digute etxe handiago bat eskatzen dutela duela 13 urtetatik, etxe berri bat edota hobeago bat eskatzen daudela azken urtetan hartu emanak izan dituztela, baina hori ere salautu dute gaurkoan eta hemen jakinaratzen izan dizuegu. Etxe handiago bat eskatzen dabiltza orduan, aldarriekin jarraituko dugu, esker mila Udane Arbeo. Mila esker. Gurera bueltan, esan bezala, martxoaren 8 egun garrantzitsua da mugimendu feministarentzat. Egun honen jatorriari erreparatuz, adituen arabera uste okerra dago zabaldua. Nahiko ezaguna da, 1908an, New Yorkeko fabrika handietan josten aritzen ziren emakume ugari greban zirela fabrikaren jabeak lantokiko ateak itxi eta hauek barruan zeudela, su eman omen ziotela. Ezin da ziurtatu emakumearen egunaren ospakizunaren jatorria ordenik, gainera, aurretiko data bat ere badago, 1857ko martxoaren 8, New Yorkeko emakume langile talde batek laneko egoera salatu eta haien eskubideak eskatzeko kalera ateratzea erabaki zuen eguna. Adi. Ikusi bezala, jatorria beste bat du martxoak 8ak, aurretik esan bezala, Udane Arbeo izan dugu Donostian, batukadarekin, ikus dezakegu orain irudia, ikusi
Ikuspegiak ikusita, hasi da, martxoak 8ko aldarrien mobilizazioak hasi dira. Protestekin jarraituz, esan genezake orduan, emakumeok 100 urtez gabiltzala martxoak 8an, gure aldarriak 4 haizetara zabaltzen. Zuek bazenek izuen jatorriaren berri? Bai, sarritan ez egin da jatorriaren inguruan, baina jatorria esan genezake aurretik ere egon daitekela horrelako mobilizazio batzuk antolatzeko, emakumen subalternitatea aspaldikoa da, eta beraz badaude arrazoiak aspalditik horrelako mobilizazioetan sartzeko. Kasualidadea da orain aldarrikatzen ari dena batuka den bitarte, esan elindanek mahai gainean jarri duelako gaur bertan sareetan horrelako eztabaida bat, batukadak bai edo batukadak ez sareetan, batez ere martxoaren 8ko manifestaldi horietan, Ia, batukaden zaratak isilarazi egiten dituen bestelako oihuak. Ados zaudezu ere batukaden iritzarekin? Baitu, nik ez neukan entzun da, beraz, ez neukan asko pentsatuta, baina nik bailotuko nuke batzutan gaur gertatu zait, nik uste dut guztioi gertatu zaigun gauza bat dela, zoritzarrez, pertsona nagusi bat, goizeko 8etan edo, bidali idealan mezu bat esan zorionak, zure eguna da. Eta arraro samar egin zait, baina esan dugu, hainio pertsona bat denez, normala da, igual ez zeukitzain barneratuta, baina ni nabile ikastetxetan. Eta gaur, ume txiki batek, esartzean esan dit, zorionak alaitz. Eta esan du, zer dela eta, zure eguna dela eta, nik ez, gaur ez da jai eguna. Gaur borroka eguna da, eta gaur da eguna proposena gure aldarrikapenak klasera ateratzera edo plazetara zabaltzera. Eta honbea gelditu da niri begira eta horretaz egon gara hitz egiten, eta oraindik konturatu naiz zenbat pauso eman behar ditugun, eta gainera zenbat landu behar dugun, batez ere instituzioek ez dutelako bat ere laguntzen, pasaren urtean, bai susmo bat egon zala, martxoak 8 bihurtuko zala jaieguna. Eta horrek moskeatu ninduen pila bat, nola jaieguna, desitxuratu egin nahi dute, ez? Badirudi gauza askoekin gertatzen den bezala, hori, leloa esaten duela, ez? Negozioa bihurtzen dutela, laster ez baldin madauziak Kortingelesean egongo dira Che Guevarako kamisetaren ondoan, martxoak 8koak edo feminismoaren aldeko kamisetak, ez? Badaude, espero nuen, ez neukan ikusita, baina bai, bihurtzen ari da gauza bat, hori, produktu bat, ez? Ze instituzioen partetik, ni hau elkartekoa naiz, ikusten ari garena da, pertsonak bihurtzen gaituztela edo kontsumitzaileak edo produktuak. Eta batez ere emakumeei gertatzen zaiguna da, gauza bera, edo produktuak, edo produzitzeko pertsonak gara, edo kontsumitzeko, eta ez gara benetak sujeto aktiboak eta sujeto eskubideak dituzten sujetoak, eta nik uste dut hori da aldarrikatu beharko genukera. Bizigaren sistemaren erakusle ere badela esan genezake hori, ez da? Bizigaren sistemaren parte dela hori, ez? Bueno, egiturala, ez da, sistema kapitalista batean bizi gara eta, feminismoaren aldarriak ez dute horri ies egiten, ez da, nahiko evidentia da. Aspaldi izan zuen gainera, eta oso ongi adirazi baita ere, Naomi Klein idazleak eta aktivista estatu batuarrak, bera izan zuen horrelako liburu oso interesgarri baten, eta apuntatzekoa da, nologo deitzen da, eta hor badauka horrelako kapitulo txiki bat, deitzen dela patriarkatua funky egiten da. Hau da, asaltzen du nola, hain zuzen ere markek eta logoek, anistazunaren aldeko diskurtsoak, tartean feminismoarena, barneratu egiten ditela, eta zer ez aldatzeko, ez da. Dana aldatu daitela, ez zer ez aldatzeko. Instituzioak aipatu dituzu aurretik, aurrerago egingo diegu kaso instituzioek egindako kanpainai, bestalde, esan beharra dugu sindikatuek ere goizean egin dituztela haien ekitaldi nagusiak, euskal ikasleek ere bai, izan ere ez bai dute ematen, amore ematen, borroka feminismoak jarraitu behar duela diotelako, ikusi sindikatuek eginiko aldarriak adi. Elak Nafarroko gobernuari eskatu dio etxeko langilei garbikuntza sektoreko hitzarmena aplika diezaiela. Langileen estatutuak bide hori gaitzan du 7.000 langilek baino gehiagok bere lan baldintzetarako legezko estaldura lor dezaten.
Sindikatuak etxeko langileen egoera aukeratu du aldarrikapen nagusitzat martxoaren 8irako. Elak emakumeen nazioarteko eguneko ekitaldi konfederala eginen du Gasteizko Europa jauregian. Etxea lantokia denean, konbenio para todas, ekiparazioa lelopean, Gasteizko kaleetatik egingo den manifestazioaren buru izanen da. Elaren aldarrikapen nagusia etxeko langilei antzeko beste sektore batzuetako hitzarmen kolektiboa aplikatzea da. Hala nola, etxesetzeko zerbitzukoa edo garbikuntza sektorekoa. Sektorearen prekarietatea azpimarratu du Silvia Gilenek, gehien bat emakume migratzaileek jasaten dutena. Baina zergatik gertatzen da hau? Hau gertatzen da ez dagoelako zaintza sistema publiko, doako eta unibertsalik. Eta hau Ela sindikatuak askotan aldarrikatu izan duen gauza izan da, adibidez erresidentzietako grebarekin edo haurreskoletan 0-3ko egoerarekin. Eta publikoa izan beharko lukeen zerbitzu baten doakotasuna bermatzen duen sistemarik ez dagoenean, zer gertatzen da, familiek hartzen dutela bere gain zaintza lan hauek. Eta zer egiten dute familiek? Preziorik merkeenean azpikontratatzen dituzte langile hauek. Saio Aurrizak langileen estatutuaren 82. artikulua aplikatzeko eskaera egin dutela adierazi du. Hau baimentzen du 82. artikulu hau, hitzarmen bat negoziatzeko alde legitimaturik ez dagoenean eta esparbonetan hau da kasua, aukera hori ikusi dugu, ez? EAen bai bilatuko dugula modua etxeko laguntza zerbitzuko hitzarmena aplikatzeko, baina hemen Nafarroan ez dugu aukera hori, hitzarmen hori ez delako existitzen. Orduan gure aukera izan da eskatzea edo exigitzea Nafarroako eraikinen eta lokalen garbiteketako hitzarmena aplikatzea. Uste dugulako sektore batean eta bestean ematen diren funtzioak nolabait berdintsuak izan daitezkela edo funtzioetariko batzuk berdintsuak izan daitezkela. Beraz, Nafarroako gobernuari eta administrazioei erantzunkizuna bere gain har dezaten eskatu diete indarrean dauden sektoreko hitzarmenak aplikatuz. Ostiralean gaur eskatutakoarekin bat eginen dute. Azaroaren 30ean milaka pertsonek bat egin zuten greba feminista orokorrarekin, zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko. Gaur martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna ospatzen da eta labetik mobilizatzera deitu dute, berriz ere zaintza eskubide kolektiboaren alde. Ainara Ladron labekoak zaintza sistemak dituen arazoak azpimarratu ditu, feminizatutak daudela argi utziz. Emakumeen esplotazioan oinarritzen delako eta beste aldetik zaintza sektorea privatizatua eta berez prekarizatua dagolako. Eta ezin gara aiztu zaintza sektore hau batez ere feminizatua hau da emakumeek egiten duten lan egiten duten sektore badela, ez? Honen aurrean guk badakigu ez dela kasualidadez jausten, erantzule batzuk badaudela eta erantzule honek izen-abizenak dituztela eta gaur nahi dugu interpelatu instituzioa. Eta batez ere instituzioetan dauden alderdi politikoak, agintzen duten alderdi politikoak. Honen erantzuleak instituzioetan dauden alderdi politikoak direla adierazi du eta haiengan utzi du zaintza sistema aldatzeko ardura. Konpromiso politikoarekin eta mugimendu feministarekin elkarlanean azarako 30ean eskatu zitzaien mahai interinstituzionala eratu dezakete, baina ez dute horrelakorik egiten. Egin dutena da, Inairen beraien esku hartu beharren, beraie daukaten ardura, Inairen esku utzi dute. Jakin dakitenean, Inaik gaur egun ez daukala inolako tresna errealik prekarizazio honekin bukatzeko, emakumeen esplotazio honekin bukatzeko eta zaintza sistema publiko komunitaria eratzeko. Aurtengo aurrekontuei kritika egin diete, ez dutelako haiek egindako eskakizunak kontutan hartu. Zahar egoitzetako hitzarmena adibide bezala jarri dute momentuz sinatu gabe dagoena. Beraz, labetik argi utzi dute sindikalismo feministarekin jarraituko dutela, borrokan jarraituko dutela eta zaintza sektoreko lan baldintzen alde eginen dutela. Iruñaz gain, Gasteizen ere kaleak hartu ditu LAB sindikatuak, bertan Garbinaraburu koordinatzaile orokorrak azaroaren 30ko greba feminista orokorra zaintzaren eraldaketari ekiteko urrats erraldoia izan zela adierazi du, zaintza sistema eraldatu gabe, emakume eta gizonen arteko berdintasuna hitz egitea erretorikoa dela nabarmendu. Bere esanetan, zaintza sistema publiko komunitariorik ez izateak, bizitzen eta lanen prekarizazioa iraunkortzen du eta zaintza kate globalak emakume batzuen bizitza
are gehiago esplotatzea dakar, eta horren erakusgarri dira Euskal Herrian gaur egun aurki daitezke muturreko egoerak hauexek dira irudiak. Esan bezala, ados zaudete LAB eta ELA sindikatuetako kideek esan dutenarekin? Noski, beharrezkoa da kontuan izatea gure populazioa biztanlegoa zahartzen ari da. Eta gero eta behar izan gehiago ditu jendarteak, hori kudeatzeko, ez da? Eta orain dauzkagun neurriak ez dira nahikoak. Beraz, esparru pribatutik edo emakumeek aintzat hartzen dute zaintzaren behar guzti horiek, ez da? Eta, kolektibizatzearena, utopia baldin bada ere, horren alde jo behar dugu, ez da? Hori da behar dugulako. Horrelako gizarte askoz ere berdintzago eta osasuntzuago bat lortu nahi baldin badugu. Guztiz ados. Nik uste dute ezinbestekoa dela aurrera pausoak ematea. Nik uste dut pandemia garaian argi gelditu zala zaintzaren beharra, sistema indartsuaren beharra, eta nola gaur egun dekoguna dago oso prekarizatuta, oso feminizatuta, arrazalizatuta bebai esango nukenik, eta gainera nik uste dut bidea edo bilatzen ariren bidea da privatizazioaren bidea. Eta hori ezin dugu onartu. Azken finean, osasungintza izan behar da publikoa, duina, eta guztiontzako. Ezin dugu pentsatu guztiok edukiko dugula diru kopuru bat horretarako. Eta ez da jendea sartzen, gu guztiok helduko garela hori zaharra izatera, espero dugu, eta edo txikitsuak ditugu, eta jendea behar bereziak dituztenak, eta nik uste dute hor eman beharko direla pausoak. Instituzioei begira, gaur segurazki ez naiz pasatu, baina segurazki gure udaletxe Amores jantzita gongo dela, Samamez bebai, hainbat igual diputazioa edo, Amores margoztuko dira, eta postureo besterik ez dela konturatu behar garela. Gero aurrekontuak ikusita, badakigu diruan nora joaten den, eta zenorako oinarrizko beharrak kanpoan gelditzen direla. Eta nik uste dut hori da aldarrekatu behar duguna. Ez dugu nahi pini moreak, ez dugu nahi gaur bandera morea jartzea udaletzan, nahi duguna da aurrekontuak egiterakoan hori feminismoa izatea transversala. Batzutan gelditzen da kanpo, pentsatzen dugu hirigintza ez daukala genero ikuspuntua, eta badauka, eta nik uste dut esparru guztietan hori kontutan eduki behar da, eta gaur egun ez da kontutan hartzen. Aurtengo martxoak sortzeko mobilizazioei begira, zaintza eredu publikoaren alde egin du mugimendu feministak, iazko greba orokor feministan egin zuen moduan, mugimendu feministak xede nagusitzat dauka emakumeen lan indarra esplotatzen duen sistema heteropatriarkalari aurre egitea, eta hala iragarri zuen hasieran egindako agerraldian, gaiaz hitz egiteko Euskal Herriko Bilgune Feministako kide Ekine Petriati izan genuen gurean, mugimendu feministatik dituzten aldarriak aurkezten entzun dezagun. Dimentsio guztiak lelopeko kanpaina aurkeztu du Euskal Herriko mugimendu feministak kanpainaz eta emakume langileon nazioarteko eguna hitz egiteko, pantailaren beste aldean dugu Ekine Petriarti Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea. Ongi etorri, Ekine. Kaixo, arratsaldeon. Martxoak 8 honetan emakumeok badugu zer aldarrikatu zuen ustez, ezta? Bai, hori da. Aurten kaleak hartuko ditugu gure bizitzekin negoziorik ez hace oskargo ja lelopean, ez? Emakume langilo bizi ditugun egoera prekario eta baldintza kaskarrak salatzeko asmoz. 3 hilabete inguru pasatu da azaroaren 30ean greba feminista orokor egun hartatik, ez? Egun historiko hartatik, zeinetan kalera ateratzeko arrazoi asko genituen, eta martxoak 8 aurten, martxoak 8 honetan ere, bide horretatik jarraituko dugu. Bai, barkatu, jarraitu. Urgentziazko egoerei aurre egiteko neurri eta irtenbide zehatzak eta berehalakoak exigitzeko, ez? Izan ere, zein da Euskal Herriko emakumeok bizi duguna?
Bueno, besteak beste, azaroak 30ean salatu genuena, ez? Zaintza lanak gure gain jausten direla, ez? Eta, hor badagoela aitorturik gabeko lan bat, ez? Zaintza lanena eta oso feminizatua dena, oso familiarizatua dena, eta hori gaur egun onartezina da, berriro diogu onartezina dela, zaintza sistema guztiz privatizatua eta familiarizatua egotea, eta feminizatua eta baita razializatua ere, ez? Beraz, hori jasaten dugun einean, gure aldea bada, martxoak 8an horrekin jarraitzea, eta besteak beste soldata arrakalarekin ere, ez? Zeinak, pentsioetan zuzenean ikusten den, ez? Nola sexu lan banaketa, sexuaren araberako lan banaketa ondorio larriak dituen emakume pentsiodunengan eta pentsio horietan. Zaintza sistema publiko eta komunitario baten alde egingo duzue beraz, beste aldarri batzuekin batera. Leloari begira, esan bezala, dimentsio guztiak lelopean antolatu duzue kanpaina, zer barne bildu nahi izan duzue lelo honekin? Bai, bilgune feministatik dimentsio guztiak lelopean atera gara kanpainan martxoak 8 honetan, besteak beste aldarrikatzeko indarkeria matxistak eta gaur egun jasaten ditugun egoera prekario guzti horiek dimentsio ezberdinak hartzen dituela eta horri erantzun bat emateko eta erantzun integral bat emateko, gurea ere badela, gure borroka ere badela, dimentsio guztiak hartzen dituena eta hori dela gure aldarria, ez? Aldarriekin batera, zer da proposatzen duzuena bilgune feministatik? Orain arte ibili garena esaten, ez? Antolakoa feminista dela bidea guzti hau, sistema heteropatriarkal hau iraultzeko eta benetan errotiko eraldaketak proposatzeko, ez? Eta antolakuntza feministaz aparte eta kaleetan egin dezakegun borrokaz aparte, lan handia dagoela ere instituzioetan, eragile sozialetan, ez? Lan eremuan eta exigitzea ere hartu behar duten ardura horiek, ez? Eta badela ere pilota gobernuen eta instituzioen teilatuan. Badela ordua gobernuek haien ardura hartzeko beraz. Ostiral honetara begira, Euskal Herriko feministek herri eta hiriburuak aldarriz beteko dituzue, nolako ekintzak antolatu dituzue? Herri ezberdinetan mobilizazio ezberdinak egonen dira, goizean zehar arratsaldetan Euskal Herriko mugimendu feministak deitu dituen deialdiak izan dira, antolatu dituen deialdiak izan dira Bilbon arratsaldeko 7etan Jesusen bihotzetik, Iruñean ere arratsaldeko 7etan Antoñutitik, Donostian Antiguako tuneletik 6:30, Baionan 6etan herriko etxeko plazatik eta Gasteizen 6etan San Antonetik. Maika telebistatik, mobilizazioek jarraipena emango diogu ostiralean, orduan adi ibili, gauzak horrela, amaiera emango diogu elkarrizketari, esker mila Ekine Petriati, Euskal Herriko bilgune feministako kidea, gaur gurean zuen aldarriak aurkeztearren. Bai, eskerrik asko zuei.
Gaurko mobilizazioetara itzuliz, Mikel Klaber lankidea dugu Gasteizen. Kaixo, Mikel? Kaixo, arratsalde on. Zeietan astean manifestazioa, Euskal Herriko mugimendua deituta egozturik ez lelopean azaroko zaintza sistema politiko eta komunitario komunikazioa dikatzeko dira hemen eta ekin daukagu hemen mugimendu feministeko kideak ere Bai, Mikel, arazoak ditugu, zaitugu ondo entzuten, laster itzuliko gara berriz zurekin, bitartean aurrera jarraituko dugu, izan ere, Iruñerrian izan gara aste hontan, eta bertan herritarrek emakumeen eskubideen inguruan duten ikuspuntua ezagutu nahi izan dugu, entzun ea zer dioten. Kale galdeketari paso eman behar diogu, baina arazo teknikoak ditugu, orduan aurrera egingo dugu. Ikusi entzun duzue ekinek aurretik egin dituen adierazpenak, zer azpimarratuko zenukete? Beste gauza batzuen artean, importantea da kontuan izatea, batzuetan pentsatzen dugula, eskubide batzuk izan ditzakegunak gaur egun, ezerezetik sortu direla. Eta beste gauza batzuen artean, eskubide horiek sortu dira beste batzuk gure aurretik borrokatu egin dutelako, baina eskubide hauek ez dira betiko. Hau da, bada horrelako indarren talka bat edo tentzio bat mantendu behar duguna eskubide horiek bermatzen jarraitzeko eta baita ere aurrera egiteko beste eskubide batzuk eskuratzeko, ezta. Beste gauza batzuen artean, egunotan hasten sortu dira horrelako edo atera dituzte, argitara eman dituzte inkesta pilo bat. Eta horien artean, adintarte bateko emakume eta gizonezkoen ikuspuntua feminismoaren kontuaren inguruan oso argigarria eta esango nuke beldurgarria, ikaragarria dela bada ere, ezta? Horrelako ukapen bat. Hau da, feminismoa ez gehiegizko bidea hartzen ari dela gure gizarteotan, gehiegizkoa bihurtzen ari den eskakizunak aldarrikatzen ari direla, eta bar, ezta. Nik uste dut, kontuan hartzeko ikuspuntuak eta iritziak dira, horietako asko gazteen artean, 18 eta 35 arteko gazteen adinen artean sortutakoak, ez da gazteak demonizatzeko adierazpen bat, baina bada kontuan izateko zer nolako diskurtzoak eraikitzen ari garen egunotan jendarteren aldetik munduaren ikuskera hori plazaratzeko eta gure gazteak nolabait barneratzeko, ezta? Nire ustez, hausnarketa egiteko gai garrantzitsua iruditzen zait, zentzu hortan. Azken binean, teknologia berriek ekartzen dutena, edo gauza horitariko bat, dala dekogula hainbat informazioa eta hainbat iritzi, eta gaur egun eskuindarra bai komunikabidetan, baita instituzioetatik entzunda denez, nik uste dut barneratu egin dela iritzi guztiak onargarriak izan beharko direla, edo, iritzi guztiak entzundak izan beharko dira, ez dira entzundak izan behar. Eta nik uste dut horri bebai arresiak ipini beharko ditugula, ze azken finean denok zurgatzen dugu zerbait eta azkenean zer barneratzen da. Eta guztiz adoz gazteriaren kontuagatik. Ni pasaren ikasturtean egon nintzen gazteriarekin lan egiten, eta nina beritzen nuen, zeukatela puntu hori ukatzeko feminismoa, baina puntua rebelde batetik etorritakoa, ez? Esan ez, ni naiz politikamente inkorrekto eta horregatik esango dut, hau, ez? Osa, igual gure garaian kontrakoa zen, ez? Feminista izatea zen rebelde izatea edo sistemaren kontra borrokatzea, eta gaur egun ematen duena da, desitxuratu egin zenez, ematen du normalizatuta dagoela, eta ez da egia, inondik inora.
baina bai beldurre hori ikusten dut, ze normala den, zoikoa den gaur egun entzutea feminazi hitza edo olakoak, ez? Zuk esaten duzunarekin jarraituz, ez? Gaur egun ematen du buelta eman dugula eta nahi dugula da gizonen baino garrantzitsuagoak izan, eta nik uste dute eskuindarra edo batzuk edo sistema patriarkalek hori saldu nahi dutela, ondo egiten nahi duten beraien lana, ze oso trebeak dira beraien mezuak saltzen, eta azkenean barneratzen ari da, eta oso nik eskatuta nago, harrigarria baina keskagarria. Bai, bi aldeak gorantz doazela, alde batetik feminismoa barneratu dugula emakume gehienok, naiz eta askotan ideia feministetatik urrun izan, eta bestalde eskuin muturrak ere bere lana egin duela eta gazteengan ere izan duela eragina. Bestela ere, Gasteizera itzuliko gara, izan ere, Mikel Klaber baitugu berriz gurean, ia orain ondo entzuten dugun, kaixo Mikel? Kaixo, arratsaldeon. Esaiguzu, ze moduz? Nolako giroa duzue? Hemen seietan hastekoa da, hemengo Gasteizko manifestazioa, eta gurekin ditugu Argine eta Garazi, Gasteizko mugimendu feministaren kideak. Gaurkoan gure bizitzekin negoziorik ez lehelopea mobilizatuko zarete, mobilizatuko gara. Zeintzuk dira gaurko aldarrikapen nagusiak? Berriz ere kontekstualizatzeko aldarrikapen eguna eta salaketak egiteko eguna dugu martxoak 8 eta ez ospakizun moduan. Gure aldarrikapenak berriz ere oso zehatzak dira. Kale-galdeketara pasako dugu. Itzengo dugu berriro mezuan inguruan. Gatotelako. Alde batetik eta martxo eta azaroako 30 greba feminista orokorretik ekartzen dugun sistema publiko komunitarioa aldarrikatzen dugu. Oso zehazki, ez dugu balio atera den EAEk atera duen ituna zaintzari buruz utxik etorri delako. Ez ditu baliabide realak ekarri publifikazioa hitz egiteko, benetako privatizazioaren aurka jotzeko, ezabatzeko, bai eta atzerritartasun legeari ez dutelako ez da deusestatzen, eta beraz zapaltzen duen sistema ekartzen du itun honek berriz ere. Lanbideri, Eusko Jaurlaritzarekin hildo berean, lanbideri eskatzen diogu benetako formakuntza eskaintzea etxeko langilei, izan ere prestatu duten formatua nola izan da, ez da erreala, etxeko langileek ez dute aukerarik jasotzeko formakuntza hori. Aldundiari berdina, ez dute ofiziala den prestakuntza ematen, eta honek berriz ere arrakala sustatzen du. Atzerritartasun legearen kontra mobilizatzen zarete ere, izan ere, emakume migratzaileak izaten dira askotan zaintza eta etxeko lan horiek egiten dituztenak, eta? Bai, zalantza gabe, azkenean erakunde bakoitzak bere ardura bere gain hartu behar du, eta atzerritartasun legea Espainiako gobernuaren ardurapean dago, ez du inolako jokabiderik, ez hori bakarrik baizik, eta Europako politikek baita ere politika migratorio izai eutxak dira, eta gure emakumeak, gure zaintzaileak eta gure bizitzak eusten dituztenak azpiko tokietan usten ditu eta errakala gero eta handiago batean. Ez hori bakarrik, Espainiako estatuak ere bai, onartu berri du 1999 hitzarmena, eta berriro ere etxeko eta zaintza langileak kanpo utzi ditu, eta ezakigu noiz arte jarraituko duten lan erregimenetik kanpo. Nahikoa da, aski da, eta erakunde bakoitzak bere ardura har dezala exigitzen dugu, gaurtik bihartik aurrera lehenbailet. Holako aldarrikapenak izango ditugu orain, astear dagoen Gasteizko manifestazioan. Argine, Garazi, eskerrik asko. Bai, zuei. Hausek Euskal Herriko mugimendu feministaren aldarrikapenak gaurkoan, diogun moduan, jendetza bildu da hemen Gasteizko San Anton plazan, 6etan hasiko den manifestaziorako. Mila esker, Mikel Klaber, laster izango gara berriz zurekin.
Bai, lastai arte. Atzerritarren legea izan dute izpide, SOS arrazakeriako kideek mugimendu feministarekin batera salatu dute gaur emakume migratzaiek arrazakeria instituzionala sufritzen dutela egunero eta paperak lortzeko bidea zailtzen dietela. Zuek ere irakurri dituzue albisteak? Ez, baina gaian ikusten dut mai gainean dagoela, ez? Osea, zenolako erantzunkizuna daukaten instituzioek, zenbat jende hiltzen ari da beraien arauengatik, eta berak esan duena, behar ditugun pertsonak prekarizazio nutzean bizi dira gu zaintzeko, eta hori onartezina da, eta gainera behar duguna da arrakala hori akabatzea eta sistema publiko bat lortzea. Zaintza sistema publiko bat non pertsona horiek legalak izatea eta eskubide guztiekin. Guztiontzat, ez da? Bai. Hala da, bai. Bueno, ikus dezakegu jarraian, zaintza eredu honek ere erabat kolpatzen dituela migratzaileak eta emakume horientzat martxoaren 8ko mobilizazioetara joatea ezinezkoa dela ere aipatzekoa da, adi SOS arrazakeriak argitaratutako datuei. Jarraian, Donostiara joango gara, izan ere, Udane Arbeo baitugu bertan, berriz, Udane, konta iguzu, zer ikusi duzu? Arratsaldeon, une honetan Kontxan gaude ikus dezakegu, Antiguako tunelean hasiko da mobilizazioa eta jendetza gerturatzen ari, bai jertxe moreak, zapiak denetarik, denak bat eginez, gaurkoan zaintza sistema publiko baten bidean aldarrikapenak egingo dituzte eta jendetza bertan ikusi dugu Miren Elgarresta Emakondeko zuzendaria, Nekane Altzelai eako politikari horiek ikusi dugu eta bertan ere herritarrez gain politikariek ere bat egingo dute gaurko mobilizazioek. Aurpegi ezagunak ikusi dituzu beraz, baita politikariak ere, ea baten batekin elkartzeko eta elkarrizketa laburtxo bat egiteko aukera baduzun? Hori da, laster arte. Laster gara bueltan, bai. Bizialdian zaintza beharrezkoa du pertsonak, iraungo badu, zaintza eredua hitz egiten ari gara Euskal Herrian, zaintzaren privatizazioa da mugimendu feministak salatzen duen auzietako bat, honetaz hitz egin dugu pixkatxo bat hasieran, zuen inguruan zaintzak privatizatzen ari direla nabari duzue? Bai, zeharo, zaintzaren privatizazioaren arazoa eman dezake irtenbide bat izan daitekela. Hau da, lana partekatzeko, etxean dauden edo famili komunitate batean bizi diren emakumeak gehiagizko lana egin ez dezaten, ez da, baina sekulako trampa da. Benetan privatizazio horren emaitzak ikusten ditugulako, nork azkenean hartzen du zaintzaren ardura beti emakumeak, kasuen sarritan emakume migratuak edo ekonomia egoera larritan daudenak, eta azkenean nik uste dut kultura edo baita ere errelato asuntua bada, hau da. Zaintza kolektibizatu behar da, baina zaintza ardura da familia osoarena edo kolektibo edo komunitate osoarena, ez da? Eta hori oraindik ere kostata ulertzen dugu horrela. Eta orduan irtenbidea da kontratazioa.
Hau da, gure kolektiboetatik, komunitatetik aparte, kontratatzea, zerbitzua privatizatzea eta negozio bilatzea. Batzutan, danok dakigu ezinezkoa dela, komunitate batean, familia batean, ardura osoa hartzea, beharrak dituen pertsona batenak, aurrena, pertsona nagusiena. Baina egia da, badaudela egoera batzuk partekatu daitezkenak, baina ez dugu horrela ulertzen. Beti ere, emakumeengan, nolabait jartzen da pisu hori edo bete behar hori, ezta? Beti ere, aintzat hartzen, zaintzaren lana lan subalternoa dela. Ez dela gure gizartetan erdigunean jarri behar den zerbait. Eta bada erdigunean jarri behar den zerbait. Komunitateen mantenimendu lanak, ustez baino, askoz ere importanteagoak dira gure jendartea funtzionatzeko. Gainera ni guztiz ados, gainera nik uste dute zigortzen dala olako kasuak. Ez da bakarrik negozio bat bihurtu dutela eta gainera zen nolako arrakala sortzen duen, ze nortzuk ordaindu alduten, ze gaur egun erresidentzia bat eramatea zure familiar bat pribatua izan behar dela, lehenengo eta behin, ze publikoetan ja esara sartzen, zerrenden, ez dakit nola esan, hain handiak diren, itxaron zerrendak daudelako, ordan azkenan pribatu batera eraman beharko duzu, zelan ordaindu hori, zelan aurre egin ordainketa horri, eta gero, nola sozialki txarto dagoela ikusita. Zuek hemen egonda, nola posible aita, ama edo izeko eukitzea residentzia batean, ez? Eta gero, zaintza sistemari buruz hitz egiten dugunean, ni beti positiboa izan nahi dut, eta gogoratzen ditut elkartasun sareak. Nola jendea bai, atera zen jendea laguntzera, edo laguntzeko presegoela, eta nola instituzioek salatzen zutela, olako taldeak, ez? Kontrolpean ez daukagunez, ez dugu nahi. Instituzioak ematen dut, kontrolpean ez daukatena ez dutela nahi, elkartasun sarea sortu zen edo piztu zuen... Pandemia garaian eta gazteen artean gainera oso polita izan zen hori, ederra izan zen. Bultzatu beharrean, salatua izan zen instituzioen gandik, nik uste dut hori kezkagarria da, ze azken finean bilatzen ari garen zaintza sistema hortik joango da, guztion implikazioa beharko da, eta guztion parte hartzea, eta itxaronbenei buruz hitz egiten dugunean, pentsa ezazue pandemia garaian langile horiek batzuk esklabo moduan gelditu ziren bahituak zaintzen zeuden tokietan, etxeetan, ezin zirelako irten. Orduan, kezkagarria da, gainera, batzuk ez dakitezen olako eskubideak dituzten, eta hori gertatzen da leku guztietan, hori maizterren artean gertatzen da, ez? Batzutan desalojoen deialdia jasotzerakoan, ez dakitela zergatik edo ze eskubidea daukaten edo zer egin dezakete, horregatik oso garrantzitsuak dira, elkartasun sareak, maizterren taldeak, olakoak, nik uste dut, garrantzitsuena da mobilizatzea eta antolatzea. Ez dakit konturatu zareten, baina beraien ahotsak oso gutxitan ikusten ditugu komunikabideetan. Hau da, gu orain beraietaz hitz egiten ari gara, eta bigarrenengo talde baten inguruan ari gara, zaintzan parte hartzen dut, eta tokatzen zai zaintza nahikotsua egitean ere, baita nire familian, baina beraien ahotsak ez ditugu hemen. Beraien inguruan, eskubideen inguruan hitz egiten dugu sarritan, beste emakume batzuk, beste gizonezko batzuk, baina beraien ahotsak non daude. Niri gustatuko litzaidake beraiek ere entzute, eta behar dugu, horrexegatik uste dut, erdigunera eraman behar dugula, gai hau, badalako gure jendarteen behar oso oinarrizko bat. Greba komitean, ni falta bota nuen hori. Azken binean, biltzen ginen al genuenak, ez? Osa nahi dut, denbora libre daukagu, dekogu... Ez baiketaren inguruan hitz egin duzu hain zuzen ere, eta horrexaitik hain zuzen ere, beraiek ez daukate, edo sarritan ez daukate aukerarik, ahotsa, nolabait ikusgarri egiteko, ezta? Edo guztion artean partekatzeko beraien esperientziak, ezta? Batzuetan gure ahotzen bitartez beren testigantzak zabaldu egiten ditugu, baina honena izango litzateke beraiek ere ahotsa izatea gure komunikabideetan. Elkartasun sareak aipatu ditugu, ezagutu dezagun Araban zaintza Araba elkartea. Ikusi.
Pandemia garaian, egoitzen erabiltzaileen hainbat senidek biltzen hasi ziren, erresidentzietako egoerarekin kezkatuta. Ikusitako arazoak eta gabeziak amankomunean jarri eta gero, hauei aurre egiteko Zaintza Araba elkartea sortzea erabaki dute. Nahi dugu gida bat egitea, senidei laguntzeko, adibidez, zudeko zu pertsona dependiente bat, eta danok egin dugu ibilbide berdine. Etxean hasten zara seniden artean zaintzen, gero pertsona bat topatzen duzu, eta gero ja hori ezin da. Ikusi dugun defizientziak eta hori, nahi dugu instituzioen aurrean aurkeztea, esateko hori modelo hau ez duela balio, argi dau, eta berai esaltzen ari direna etxean bai hori ezin dela. Arabako erresidentzien ereduarekin kritikoak dira. Sistemaren privatizazioarekin langileen lan baldintzak eta erabiltzaileen bizi baldintzak okertu egin direla baieztatzen dute. Privatizatuta da, ikusten duzu Araban 3-4 residentzia dago publika. Klaro, gero, entzuten diozu diputatuei esatie, egingo dugu ez dakizen bat plaza publika, ez da egile. Dira konzertadak. Plazak bai dira publikak, baina gestioa da pribada. Bai, hor daudenak, bai, diputazioaren presioarekin eta hori, baina gestioa da pribada. Ez dute egiten bakarrik zaintza lana, baizik eta garbiketa, arropa garbitu, armarioetan banan, dana, egiten dute dana. Orduan ezin dute, lan balditza dira oso txarrak eta gero, langileak beldurra ekote hori salatzeko. Gehiena dira emakumeak eta gehiena dira mujeres migradas. Eta, klaro, bere egoera soziala da oso txarra, eta, klaro, hori zeo esaten badute, eta hori badakite hurrengo egunean kalean daudela. Motivazioa behar dute, baina ezin dute, mon? Klaro, zu 20 pertsona badekozu eta 2 langile badauz, eta eman behar diozu janarie, arropak ipini, dutxak egin, eta hori ez dekote denborarik berai motibatzeko ipintzen diete telebista, eta hor dauz, hori, behiratzen hormari, ez dekote kapazitaterik hori telebista ikusteko, eta langileak ez dekote denbora behar duen laguntza emoteko. Etxean zaintza jasotzen dutenen egoera ere txarra dela salatzen dute. Erakundek iragarritako laguntza nahikoa ez dela azpimarratuz. Aurkezpenak egin dutenean ematen dute, hau da alarrepera, baina egunez egon behar da olako pertsonekin eta ikusi behar da hori ez dela nahikoa eta gehiago behar dutela. Eta bai, gu ados gauz, alden gehiena etxean egoti, hori bai, deno nahi dugu, baina egoera honean. Gauza korrela, Arabako erresidentzia pribatuetako langileek egindako grebekin bat egin dute. Aldundiari zein sektorearen patronalei negoziazioa desblokeatzea eskatu diete, langileekin batera egindako testu baten bitartez. Haien moduan, zaintza sistema publikoa izan behar dela aldarrikatzen dute. Zaintza publika izan behar da. Bai erresidentzietan, bai etxeetan, hori pausu bat. Ze langileen egoera asko sobea izango da, orduan bere lana asko sobeto egingo dute. Erresidentzietako langileen borrokarekin ez ezik, mugimendu feministak deitutako greba orokorrarekin bat egin dute ere, zaintzak erdigunean jartzeko deia zabalduz. Oso importantea da kalera ateratzea, zaintza hor dagoela, zaintza laguntza behar dela, eta ez bakarri emakumeen laguntza. Gizarteari nik eskatuko nioke hau denon arazoa dela, gaur ez badeko gutxien bihar eukiko dugula, eta denon artean aldugula aldatu. Zaintza Araba lurraldean erreferentea izateko sortu da, langile, erabiltzaile, senide, erakunde publiko eta beste hainbat eragileekin elkarlanean zaintzen sektorea hobetzeko asmoarekin. Gasteizeragoaz berriz, izan ere, Siretan hasi da manifestazioa, ikusi irudiak, Mikel Klaber, bertan zaude? Irudiak grabatzen dabil, ikusi dezakegunez, jende anitzaz gerturatu da mobilizazioetara, oraingoz nahiko lasai doaz, ez dabiltza aldarririk oihuka, baina agian aurrerago entzungo dugu baten bat.
Gurera itzuliz, aipatu ditugu lehen gazteak, izan ere gazteak COVID garaian elkartasun taldeak sortu zituzten taldeetako bat izan ziren, oso kriminalizatuak izan dira. Zaintzaren alorrean, zuek nola ikusten dituzue gazteak? Bueno, nagusiak bezala, ez da? Edo nagusitzat hartzen ditugun bezala, ez? Diot, batzuetan nik uste dut behar dela hezkuntza gehiago zaintzaren inguruan, badala bizitzaren parte bat, eta batzuetan ez dugu lertzen ardura bat bezala, batzuetan edo esklabutza da, eta esklabutza bezala jarraitzen dugu kudeatzen, bai espazio pribatuan, edo norbait kontratatzen denean, edo etxean bertan pertsona bat zaintzaz arduratzen denean, ezta? Eta bada beste ikuspegi bat nire ustez edatu beharko litzateken, eta da partekatu behar den maitasun bat baita ere zaintza batzuetan, ezta? Eta hori ez dugu askotan integratzen geure bizitzetan. Beti bagoaz askar, beti badaukago bizitza ideal bat, sare sozialetan agertzen dena, bada bidaiatzea ona bestela, hau egitea, bestea edukitzea, eta batzuetan ez dugu bat ere kontuan hartzen ondoan daukaguna, ezta? Zaindu dezakegu pertsona nagusi bat, baina zaindu dezakegu gazte bat, eta zaindu dezakegu haur bat, edo gure adineko beste bat, ez da. Gure arteko ternura hori, nire ustez, alde batera usten ari gara, ez da. Baina beste aldetik badago gai bat, eta nik uste dut hortik zoazela, eta badala importantea ere bai, da, errua delako gai hori, ez da. Bueno, kudeatzeko gaitasunik ez dugunean, ezin dugunean, edo ez dugunean nahi, badaude instituzio batzuk edo egon beharko lirateke leku batzuk hori bermatuko dutela pertsona bat zaindua izatea, ez da? Giza eskubide bezala, ez da? Eta hori badagai potolo bat. Izan ere, gaur egungo gazteak berezko arduratzat omen den zaintza lanak lanei ezetz esaten hasi dira, ez da? Azken finean, minus baloratu egin dugu. Nik uste dut zaintza balorean jarri beharko dugula. Eta zuk esan duzun arlotik, batzutan nahi dugu, izeko esan naiz, esan beharko dut. Eta nago irrikitan nire umetzoa zaintzeko, ez? Eta berarekin egoteko eta pardela kentzeko, ez dakit nola esan. Baina, ez nago irrikitan, nire kasuan ja ez, nire amamaren pardelak aldatzeko. Zenolako aldea dagoen, ez? Maitasuna ematerakoan. Ze ezberdintasuna nabaritzen dugun. Eta zu lehen aipatu duzu, ez dugula etxean langileen ahotsak entzuten, ez dugu ere entzuten pertsona zainduak izan direna ahotsak. Ez ditugu entzuten benetan, haiek zelan sentitzen diren. Ez? Ze batzutan prekarietateariagatik, joaten den pertsona, ez dakite, ze hau pandemia horretik gertatu zen, residentzieko langileek esaten zutela 10 minutu zituztela pertsona bakoitzekin egoteko. Nik 10 minutuan ez naiz ez natzen. Itzela da. Orduan, horrek ere, nik uste bere garrantzia daukala, orduan, sistema zaintza, amankomun bat nahi baldin badugu, guztion iritziak eta hotzak entzunak izan beharko dira, eta nik uste dut haiena oso garrantzitsua da, eta bebai entzun duguna bideo batean, ze garrantzitsua den publikoa izatea sistema zaintza hori. Ze azken finean, hori helduko da guztiontzat, guztion eskubidea berdinak eukitzeko, eta beste alde batean duina izateko, ez? Azken finean ikustu dut oso garrantzitsua dela. Eta ulertzen dut gazteria, nola ez? Gero eta, ez dakit nola esan, saiatzen ari garela boteretsuak izaten, ez? Orduan, igual lehen, ez? Igual emakumeen gana joaterakoan zan tokatzen zaizu, eta gu orain egiten ari garena da ez. Eta ezetza esatea, askotan, oso positiboa da, baina ezetza horrekin ere joan beharko da lan bat lortzeko guztiontzat izango den zaintzan sistema bat. Ez du balio bakarrik esatean nik ez, azkenean badakigun hori tokatuko zaion, dinot. Ez da bete beharra. Hau da, aukerazkoa izan behar du baita ere, ez da? Zaindu nahi dut ala ez, eta zer nolako baldintzetan eta
Konplexua da, mai gainean gauza asko jarri beharko genituzke, Gainera instituzioek nik uste dut zaintza sistema honen barruan bakoitzaren autonomia bilatu beharko lirateke, ez? Esan nahi dut, nik kapasa baldin banaiz dutxatzeko edo niretzean bizitzeko, eman behar diazu aukera nire bizitzarekin jarraitzeko. Ze pentsa zazue, gaur egun jendea ez da hiltzen 70 urterekin. Osa, nik uste dut bizitzaren iraupena luzatzen ari da, eta izan beharko da duina gure bizitza, ez? Edo behar bereziak baldin baditut, beteak izan beharko direla, ni autonoma izateko, eta ez egotea bestearen zain, edo bestearen menpe. Ardura banaketak alde batetik eta beste aldetik zahartzaratuen baterako instituzioen aldetik politikak, ez, agian. Eta, orain, Emakundeko zuzendaria dugu beste aldean, Miren Elgarrezta, ea zer esaten digun? Miren Elgarrezta, Donosti bintzadez, Emakume nazioarteko eguna, zeuk ere parte hartuko duzu mobilizazioan? Bai, mobilizazioan, urtero bezala, egun berezia da, egun handia bada emakumeontzat, eta gizarte oroarentzat ere bai, baina gaur bereziki nolabait gure aldarriak asaltzeko eta partekatzeko, egun berezi honetan, lagunekin, jai giroan ere bai, eta aurten Donostian tokatzen da txanpa hau, eta lagunekin elkartu, eta mobilizazioan beste emakumeekin eta gizonekin ere bai, espero deu gizonak ere bai egun honetan eta parte hartzea, eta hain zuzen ere Emakundek eta aurten martxan jarri dune kanpainarekin bat egitea nahiko nuke. Eta zintzu dira gaurko aldarri nagusienak? Alde batetik nik uste dut emakumeen alduntzearena benetan erdigunean jartzea importantea da, eta hain zuzen ere aurtengo kanpaina lelo horretatik badoa, zuetaz arro, emakume guztion eta arro bai gaude, mugimendu feministarekin emakume elkartek eta sekulako lana egiten dute, aktivismoaren ikuspuntutik, baina badaude emakume asko esango nuke ia denak, modu batean edo bestean, praktikotasunean, egunerokoan, nolabait berdintasunaren kate horretan funtsezkoa direnak. Izaten dira, nolabait ikusezinak izaten direnak, eta gure aurreko asko, nik uste dut, horren atzean gelditu direla, eta nahi genuen nolabait lehen lerroan jartzea gaurko egunean, eta albaldin bada urte oso honetan ere. Eta zentzu horretan zintzia hemendik aurrera erabamarreko aurrera pausoak, edo zide pausoa emango dituzte Emakundetik? Emakunden momentu honetan, eta oindala gutxi gure 2030 begira berdintasunaren aldeko estrategia onartu berri dugu. Iruditzen zaigula, ibilbide horri bat importantea da, gure bizkarrezurra, berdintasunaren bizkarrezurra, eta gainean nolabait, hor badaude jarraibide garrantzitsuak, jarraibide horiek ez dira alakoak, esan eta asmatutakoak, baizik eta nolabait marko normatibo, nazioarteko marko normatibotik eta programatikotik eta eratorrita dagoena. Eta hortxe badauzkagu, alduntzeaz gain, baitare gure gizartean dauden ezberdintasunen aurrean nolabait gizartea eraldatzeko, alde soziala eta baitare ekonomikotik hortxe badauzkagu zeregin handiak, eta alduntzearekin batera baitare erakundearen ikuspuntutik zeharkakotasun hori, genero ikuspegia, politika sektore guztietan txertatzea, baita estrategia martxan jartzea, eta bukatzeko aipagarriena, gure gizartean oraindik indarkeria matxista ezabatzeko estrategiare bai, estrategia horrekin jarraitzea da gure asmoa. Hauexek, Miren Elgarrezta, Emakundeko zuzendariaren hitzak jarraian, Iruñara goaz, Irune Errejano baitugu pantailaren beste aldean. Kaixo Irune, ze moduz Iruñatik? Kaixo arratsaldean, hemen 6:30 dira, momentuz emakumeak eta jendea gerturatzen doaz. 7:00 hasiko da manifestazioa hemen, eta momentu honetan elkartu gara mugimendu feministako bikiderekin, Ekine Petriatirekin eta Amaia Zubietarekin, eta haiekin hitz egingo dugu pixka bat. Beraz, neskak, zer aldarrikatuko duzue gaurko egunean, zer jarriko duzue erdigunean?
Kaixo, bueno, arratsalde hontan, arratsaldeko 7 elkartuko gara hemen, martxoak 8 emakume langileon nazioarteko eguna da, gure bizitzekin negoziorik ez lelopean elkartuko gara, hain zuzen ere, azaroaren 30ean atera ginen aldarrekin batera, ez? Martxoak 8an ere, bide berdinetik jarraituko dugu, aldarrikatzen zaintza sistema publiko eta komunitarioa, baita zaintzarako eskubide kolektiboa ere, oraindik ere zaintza lanak era prekarioan doainik eta inolako aitortzarik gabe egiten direlako, eta hori erdigunean jarri nahi izan dugu, eta salatu nahi dugu gaurko egunean ere, baita exigitu beharrezko neurriak eta irtenbideak behar ditugula, ez? Kontuak aldatzeko eta zaintzaren berrantolaketa berriro egiteko, ez? Hala ere, aldarrikapen bakarra ez dela, naiz eta agenda politikoan martxoa, egin genuenetik greba, jarraitzen dugun agenda politiko lehenengo planoan jarri, eskubide kolektibo zaintzarako eta eskubide baita ere izateko sistema publikoa, baina egun horretan baita ere beste aldarriak ekarri nahi ditugun, eta hori dira gure laguntasun eskaini nahi diogun emakume palestinarrei, baita ere parte hartuko dutela gurekin batera manifan, eta gero amaieran baita ere hitza batzuk eskegiko dute ere, eta gero baita ere ahaztu gabe, naiz eta gero egun konkreto bat, zehatz bat izateko indarkeria matxista salatzeko, ekarri nahi dugun ere, ze egoeran eta ez bakarrik dagoela indarkeria matxista sexuala edo fisikoa, baizik eta kasu honetan baita ere egin nahi dugun, badagoela beste 1000 aurpegi eta baita ere indarkeria ekonomikoa eta indarkeria bera da jasatzen duguna emakume guztiok egunero gure lantegietan eta eguneroko bizitzan. Entzun duzuen moduan, 7 hemendik abiatuko gara eta manifestazio osoa jarraituko dugu, eta Gaztelu plazan amaituko da ekitaldi handi batekin. Kontuan izango dugu, ordu erditxo falta da orduan, bai Iruñan eta baita Bilbon ere manifestazioa hasteko, Bilbora goaz orain orduan. Ikusitzagun irudiak. Dirudi, ea pankartan zer jartzen duen ikusteko gai garen. Feminista anti-arrazisten pankarta bat dirudi, lehen ere hitz egin dugu, izan ere emakume arrazializatuak ere izango direla manifestazioan. Haien pankartak amaitzen dabiltza. Hola, perdón, una pregunta. ¿Vais a dar canutazo o vais a abrir eso? Es que a los medios no... Itzuliko gara gero berriz Bilbora, kontuan hartzekoa ere bada, mugimendu feministak aliantzak ehuntzea hartu duela ere helburutzat, zuen ustez beharrezkoa dugu izan ere eskuin muturrak geroz eta indar handiagoa duen garai hauetan emakumeok batu eta aliantzak sortzea? Feminismoak osoturik dago, eta batzuk behintzat era transversalean ulertzen dugu borroka hau edo mugimendu hau, ezta? Eta ezin da feminismoa berez ulertu, arrazismoaren kontrako mugimendua ez badugu ulertzen barruan, ez? Nik uste dut dena motxila berean doala, eta, eskubide batzuk, beste eskubide batzuk lortzen baditugu, besteak lortu gabe, ez daude eskubideak lortuta. Ez dakite ongi asaltzen dudan eure burua, baina nik nahiko argi daukat. Emakumeok badugu feminismoa ulertzeko hainbat ulerkera, zu ere ados zaude horrekin?
Nik uste dut guztiz ados berak esan dakoarekin, nik uste dut feminismoa izan behar da ikuspuntu bat transversala, nik uste dut hori da garrantzitsuena, eta lehen aipatu dena, azken finean ikusten ari garena, hori aipatu egin da indarkeria ekonomikoa. Claro, hor dauz pentsionistak. Nik uste dut mugimendu guztiak ukituta egon barko direla, eta feministak izan barko direla, zebestela ez goa sinora. Eta gero, ez dugu aipatu bez, baina lehen komentatu dugu instituzioei buruz zenolako pisua daukan, eta bai aipatu nahiko nuke, nola itxarpena aterako den daukagun sistema judizialarekin. Non onartzen diren gauza batzuk onartezinak direnak, eta nik aipatuko nuke SAP, ze iruditzen zait da gai oso potente bat, edo nola hitz egin aldugu instituzio guztiontzat dela, eta sistema penala ordekogu, eta nola posible feminismoa kontutan eukitzen ez duen sistema penal batean egotean, non emakumea joaten diren gizonentzako sortutako gartzeletara. Osa, dauz, izan beharko da transversala, ez da izango. Ni guztiz adozuk esan dagoarekin. Ordan, aliantzak noski, ezinbestekoak dira. Eta nik uste dut hor, grebarekin bai izan da gauza bat lortu dena, ez? Bakarrik izan da pauso oso txikiak, baina euki behar dugu oso argi, hau arazo kolektibo batera. Eta bakarrik aterako garela guztiok batera. Badago ikuspuntu bat eta sarritan entzuten dugu, ezta? Ezke, ni ez dut hori bizi, nire ezai gertatu, baina besteari gertatzen baldin bazaio denoi gertatzen zaigu. Ze, berdin zait, zer nolako eskubide eza edo zezapalkuntza edo menerakuntza jaso egiten duzun. Berdin zait zein den, baina norbaiti ukitzen badio, denoi ukitzen gaitu. Hau da, denon ardura bihurtu beharko litzateke. Are gehiago, nik esako nuke, zalantzen ez duzuna, babesten duzu. Eta hori kontutan nuki beharko dugu. Leku guztietan, hori suposatzen da, irakasten ari garela gure umeei, ez? Osa, bullying kontuagatik, bullying ez zait gustatzen hitza, baina, esan nahi dut, eraso baten aurrean, egon alzara edo kontra edo zauz erasotzailarekin. Ez dauz beste aukera. Erdibidekorik ez dago. Kontzientzia, empatia eta agian ekintza falta izan daitezke orduan ikusten ditugun arazoak. 6:30 direnez, Donostiara goaz manifestazioa hasiko baita, lehenengo manifestazioa. Udane dugu bertan, Udane, kaixo? Arazo teknikoak ditugu? Arratsaldeon bai orain. Entzuten da? Entzun bai, orain bai. Begira, manifestazioa du atzean. Kaixo, Udane? Laxe da orain txebertan azterri da manifestazioa. Antiguako tunelean hasi eta esan dezakegu tunelaren besteraino jende ez gaizka dago ondarreta ondartzaraino unean Kontxako pasealeku alban gaude, eta gaurkoan ere emakumearen lan baldintzak salatzeko dute azaroarean greba orokor feministari jarraipena emateko balio du, eta emakumearen lan baldintzak eta zaintza sistema publiko komunitatea eskatu izan ere, diote eta sistema privatizatuta dagoela, arrazalizatua dagoela, familiarizatu eta feministaiola eta antzukizunak eta harturak eskatu dituzte. Barkatu, Dane, moztu egin zaigu konexioa, moztuta entzuten zaitugu. Ea, laster zurekin ditutzeko gai garen, aliantzak aipatzen gebiltzan, eta aliantzak sortzeko eta Euskal Estatu feministaranzko bidean, talaia feminista sortu berri da, Idoia Zengotita bengo alaka izan genuen gurean duela gutxi, talaia feminista aurkezten entzun dezagun. Euskal Herriko ezkerreko emakume feminista, subiranista eta independentistak dira talaia feministako kideak. Jatorri, eremu eta borroka politiko ezberdinetatik datozenak. Gure herriko egoera aztertzea dute helburu ikuspegi feministan oinarrituta. Lehen txostena aurkeztu zuten iragan hilabetearen amaieran eta orain talaia feministaren aurkezpena dute datorren otsailaren 17an Oreretan. Pantaiaren beste aldean dugu Idoia Zengotita bengoa, laka, talaia feminista lantaldeko kidea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenik eta behin, zer da talaia feminista?
Talaia feminista bada dosier bat eta bada lantalde bat aldi berean, egin dugun lan bat. Zein helburu ditu? Baditu helburu ezberdinak, duela urte bat hasi ginen, Iruñan eman genion abiapuntua, eta hor emakume askoren babesarekin eman genion abiapuntua, helburu bat jarriz. Eta da, Euskal Herriaren azterketa egitea begirada feminista batetik. Hau da, zer gertatzen ari da, begirada feminista batetik, eta trantsizio feministarako urratsak ematen ari garen ikustea. Zer gertatzen ari den, eta aurrera goazen edo atzera goazen ikustea. Nundu jatorria talaia feministak? Talaia feministak esan bezala duela urte bat pasatxo elkartu ginen, Iruñan, eta bertan emakume ezberdinak bildu giren, eta ikusi genuen bazegoela abiapuntu bat edo bazegoela behar bat. Eta zen, inguratzen gaituen errealitateari, azkenean betaurreko feministetatik begiratzea, eta bertan, eragile, mugimendu feministako unibertsitatean ari direnak, sindikatuan, kulturgintzan eta oro har herrigintzan, hau da, han eta hemen ari garen emakume feminista, independentista eta soberanistak elkartu eta pixka bat begiratzea denen altetean eta eztabaidatzea zer gertatzen ari den gure herrian. Talaia feminista dosierra aurkeztu berri duzue, begirada feminista eta sobiranistatik egindako 2023 garren urtearen azterketa. Nondik dator dosierra egiteko beharra eta zer da bertan aztertzen dena? Bertan, kojuntura azterketa bat izango litzateke, horrela berba potoloekin ibiltzeko, baina ez da besterik gertatzen ari den hori irakurketa bat egitea. Akaso bi momentutan berezia izango litzateke, batetik formatuagatik, izan ere gertakizun batzuk hartzen ditugu abiapuntu bezala, eta bizipen batzuk hartzen ditugu abiapuntu bezala, baina hori bada nolabaiteko aitzakia bat, gertatzen ari denaren inguruko datuak eta bestelako irakurketak plazaratzeko. Eta beste bigarren puntu berezitasuna izango litzateke feminismotik egiten dugula, aintzat hartuta guretzat emakumeen bizipenak oso termometro ona direla, hau da normalean, ez dakit, bizitza garestitzen denean, gu gara biziraupenerako estrategia pentsatzen ditugunak, edo privatizazio bat ematen denean, albokalteak ere, guk nabaritzen ditugu lan gehiago egin beharraz ez, eta hortik abiatuta pentsatzen dugu, guk badaukagula nolabaiteko begirada zorrotza eta kritikoa azterketa hau egiteko, eta hori da abiapuntua eta nolabait esateko bizioa. Begiradaz ari garela, txostenean 6 gai jorratu dituzue bereziki, zeintzuk dira eta zergaitik hautatu dituzue gai horiek? Gai horiek hautatu ditugu, egia esan, beste batzuk ere izan zitezken, segura asko, baina gaiak hautatzeko fase horretan asko eztabaidatu genuen, eta atera genuen ondorioetatik bat izan zen, emakume ongan dituen inpaktuak aintzat hartuta, gai horiek aukeratzen genituela. Titularretan esango dizkizuet, batetik egongo litzateke eguraldia izenburua jarri diogun gaia, eta hori da gure herrian, Euskal Herrian, muturreko gertakari atmosferikoak bizitzen ari garela azken urte honetan, eta guretzat ez dira anekdotak, dira nolabait ere gure antolatzeko ereduaren isla bat edo ondorio bat, eta guretzat horrek badu pobrezia energetikoa, gaixotasunen areagotzea, biodibertsitatearen galera, baditu inpaktu batzuk aztertu behar ditugunak. Bigarren gaia izango litzateke bizitzaren garestitzearena, inflazioa da deno darabilgun hitza azken urte honetan, eta horrek oinarrizko beharretan du eragina, elikadura, energia, etxebizitza, badakigu hor zama bat akumulatzen ari dela denon bizitetzan, eta horri ere jarri nahi genion arreta. Hirugarren gaia izango litzateke greba orokorrarena, historikoa eta oso arrakastatxoa izan den gertakaria handi bat izan da 2023 horretan, eta bertan mugimendu feministari ezkerrak plazaratu zen zaintza eskubide kolektiboaren gaia, deno daukagula zaintzeko eta zainduak izateko eskubide eta nolabait esateko bete beharrak ere bai, eta gaur egun Euskal Herrian dagoen antolaketa ereduan familiak eta merkatuak oso modu prekarioan hartzen dutela pisu hori.
horri ere nahi genio nolabaiteko begirada bat. Laugarren gaia izango litzateke Euskararen kontrako oldarraldia, hori ere izan dela 2023 honetan titular batzuk hartu dituen gai bat, eta guretzat Euskararen kontrako oldarraldiak eta emakumeen kontrako erasoak eta bestelako oldarraldiek antzekotasunak dituzte bere izatekotan, eta hortik ere begiratu nahi genuen gertakari hori. Bosgarren gaia izango litzateke abaiaren debekua, frantses estatuak hezkuntza sisteman hartu du erabaki bat, abaia jantzia, arabiar jantzi bat dena debekatzea, eta hori guretzat bazen nolabaiteko aitzakia bat, zentzu positiboan esan da, emakumeen kontrako edo gure gorputzen, gure jazkeraren kontrako berriz ere erabakiak hartzen dituztela eta infantilizatzen gaituztela, gai hori jorratzeko behintzat. Eta 6. izango litzateke indarkeria matxistaren gaia, eta hor 2023an izan ditugu gertakari bat baino gehiago, baina pakete bat egin dugu, izan Rubialesen kasua Espainiar estatuan oso esanguratsua eta entzutetsua izan dela, edo Mario López Euskal Herriko kasua, Patrick Pubre izan da ere beste kasuetako bat, eta gertakari hoien bitartez, indarkeria matxista nola dagoen, edo erantzuna nola dagoen, zentzu komuna horren gaina nola dagoen, aztertu nahi izan dugu ere bai. Gai hauek hautatzerako momentuan, nolakoa izan da ibilbidea? Nola heldu zarete gai hauek hautatzera, zehazki? Egia esan, hasieran esan bezala, eremu ezberdinetatik gatozen emakume feminista eta soberanista ezberdinek parte hartzen dugu honetan, eta hor aniztasun eder bat dago. Orduan, bai prozesua bera hautatzekoa eta baita gero gaiak lantzerakoan ere, urte oso bat eman dugu horretan, eztabaida asko egonda, iritzi trukaketa asko egonda, eta egia esan, lanketarako eta zu txikian egosteko prozesu oso bat izan da. Aurrelanketa handia izan duzue beraz, aipatu bezala gainera, Talaiako kideen izaera plurala denez, guztiek ez duzue 6 gaietan bat egingo, desadostasunak edo eztabaidatzeko aukera aberasgarria dela uste duzue? Bai, inondik ere bai. Eta gai batzuetan egia esan, badaude desadostasunak, identifikatu ditugu batzuetan korapilloak, identifikatu ditugu ere beste gai potolo batzuk, etorkizunera begira balitekeenak hartu beharko genituzkeenak, adibidez zerbait esateagatik indarkeriaren kasuan ere gure instituzio publikoek, eta kontutan izan da Euskal Herria 3 eremu administratibo ezberdinetan dagoela, eta beraz 3 instituzio, eta gai berari aurre egiteko 3 eremu ezberdin eta 3 begirada ezberdin dituztela, indarkeria matxistari aurre egiteko adibidez dauden protokolo eta bestelako politika feministak oso ezberdina dira 3 eremu horietan, badakigu gai potolo badela, eta beraz, esan dugu, hemen badago korapilo bat, gai bat, etorkizunera begira. Beste batzuetan eztabaidak eman ditugu eta itxi ere bai. Beste batzuetan irekian utzi ditugu eta irekian goaz ere orain partekatzea ariketa bat egitera. Larun batean izango da behin betiko dosierra osatzeko mugarri nagusia, Talaia feminista unea. Ariketa kolektibo zabala izango da, horeretan egingo duzu eta gaur da izena emateko azken eguna. Zein helburu izango du Talaia feminista uneak? Talaia feminista unera bagoaz dosier batekin zirriborro bat dena berez, esan nahi da, bildu garen emakumeok aulantzen heldu gara, baina gure asmoa bada, hasiera edo abiapuntu momentuan bezala, beste emakume feminista, independentista, soberanista edo ezkertiarrekin hemen landutako gaiak partekatu, eta hein batean hau aberastea, eztabaidak ematea, eta gaiak beintza sakonean lantzea, baita ere, ondorio kolektibo batzuetara iristeko, eta hori da ematen diogun helburua. Eta bai honetan azpimarra jarriko nuke, lehen esandako ideia batetik abiatuz ere, azkenean koiuntura azterketak edo zer gertatzen ari denaren inguruko azterketak egiten ditugunean, eta etorkizunera begira guretzat Euskal Herriak izan beharko lukeen ibilbidean aurrera egiteko ere,
denok dugu zer esana, bakoitzak bere bizipenetatik seguraski asko du bizitakoa eta ez, pentsatutakoa ere, horregaitik izen ematea irekia da, denok gonbidatuta zaudete edo daude behintzat, eta denon iritzia izango da guretzat oso aberazgarri eta beharrezko ariketa honetarako. Kontuan hartuko dugu beraz talaia feminista unea, larun bat honetan izango da, baina aurrerantzean lanean jarraituko duzue. Zein izango da hurrengo urratsa? Bai, izan ere guretzat dosierraren helburua ez da azterketa hutsean geratzea, hau da azterketa borobileta hutsu bat egitea, baizik eta bada batetik gai hoien inguruko eztabaidak ematea, eta hori ja esana dugu, baina baita ere, gero hor ateratzen diren ondorioak nolabait esateko berriz jendarteratu behar dira gure iritziz, ez? Eta jendartera zabaltzeko unea irekiko dugu, bere osotasunean esan nahi dut gai hauek eztabaidara ekarri nahiko ditugu, jendearekin eta eragile ezberdinekin ere egon nahiko ditugu, baina baita ere, azterketa horietatik ateratzen diren ondorio batzuk interpelaziorako puntuak izango dira, ere bai, dagokionari kasuan, baina bai, ondorio batzuk apuntatu ditugu gorrian, interpelazio edo behintzat kontutan hartzekoak izan beharko liratezkenak etorkizunera begira. Azken galdera honekin, amaiera emango diogu elkarrizketari, esker mila Idoia Zengotita Bengoa, Talaia Feminista Lan taldeko kideak, gaur gurean biltzearren. Eskerrik asko zuei. Talaia Feministatik Baionara goaz izan ere, hasi baitira haien aldarrikapenak egiten, mugimendu feministako kideak, Ipar Euskal Herriko mugimendu feministako kideak, ezin ditugu adierazpenok entzun, baina handabiltza lau emakumeak haien aldarriak zabaltzen. Egitura zapaltzaile honek kaiolatzen gaitu eta kriminalizatzen gaitu aurre egitea erabakitzen dugunean. Zenta guk argi dugu, hori baldin bada justizia, guk autodefentsa feministaz aurre eginen diogu. Baina poliziaren era jotzen dugunean, salaketa bat ezartzeko, usu ez dute serioski hartzen eta mantentzen dute haien aitakeria bortitza. Are gehiago, biktimizatzen gaituzte eta erasoaren errudun bihurtu. Gorputz poliziala, gorputz oker bakarra da. Egitura arrazista, kapitalista eta punitibista honek ez gaitu inoiz babestuko. Kartzelak apurtuko ditugu. Guk badakigulako poliziak ez gaituela babesten, baina badakigulako batez ere gure aizpek babesten gaituztela. Haien adierazpenak entzun da, zer gehiago dioten? Horrela utziko dugu, sistemaren privatizazioa salatu dute hauek ere, eta baita emakumeoi nola sistema heteropatriarkal honek gurutzatzen gaituen, entzun duzuen aldarriarekin ere baduzue beste zer esanik? Oso interesgarria da eta gainera neska gazteen ahotsetan hau entzutea, ez? Polita erabatez. Baina Mailaren gainean berriro ere beste gauza bat ekarriko dugu, ezta? Eta orain dela 50 urte, Marta Kulitzek, Estatu Batuar zinegi batek, bere bortzakuntzaren inguruko pelikula egin zuen. Garai horretan, pentsa, 1975an estreinatu egin zuen Torontoko zinemaldian. Orain zine aretotan badago pelikula hau, deitzen da This is not a pretty picture, hau ez da irudi eder bat. Direnean, ez da, berbiktimizatu egiten gaituztela, zinetela sarritan, eta gainera jazarpena eta erruduntzat hartu behar dugula gure burua, ez da. Zer egin dugu hori pairatzeko, ez da. Albesen kasuan gertatu zen bezala ze diskoteka horretan, zergatik sartu da komunean emakume hori, berarekin, ez da, nahi zuelako. Baina ez zuen berarekin harreman hori izan nahi. Harreman sexual mota hori izan nahi, ez da? Beraz, berak bortzatu egitzun harreman bat izatera, ez da? Menekuntza harreman eta zari gara, eta hain zuzen ere, beraiek oso ondo azaldu dute, ez da? Badaukagu oraindik ere, gure egituretan, gure kulturan oso barneratuta bortxakuntzaren kultura.
menerakuntzaren kultura. Eta ez badugu horrekin apurtzen, eta subalternitate horretaz ateratzen geure burua, jai daukagu. Ikasitakoa ere bada guztia, eraikia dugu emakume zein gizonok gure genero rolak, eta horren erakusle da indarkeria matxista kasuetan ikusten dena, ez da? Bai, lehen komentatu duguna, ez? Gainera, salatzen duzunean berriro biktima bihurtzen zaituzte, babestu behar zaituztenak kontra egiten dute, ez? Okerrago sentitzen zara, gero sozialki oso seinalatuta zauz, ikusi du gainbat kasuetan nola erasotzaileek babesten dutela komunikabideetan edo holan, eta pertsona bortzatua izan dana, lamanadaren kasua, horretaz geunden hitz egiten, nola kriminalizatua izan dela, nola bere bizitza osoa agerian gelditu dela, guztiok epaitu ahal izateko, eta gero, hemen komentatu duguna, ez dakigu zer gertatzen den pertsona hauekin, ze ez dago jarraipen bat, ez dakigu zenolako ondorioak eta kartza olako egoera batek, ez? Eta nik uste dut hori ere garrantzitsua dela, batzuetan komunikabidetan agertzen dira hainbat kasu oso bortitzak direna eta guztiok kalera ateratzen garela, nik gogoratzen du manada kasuak gertatu zenean. Jendea epaitegin aurrean egon zirela kontzentrazioak, baita hemen Etxebarri parkean gertatu zenean, jendeak kalera atera zen. Araitz, barkatu, Iruñera egingo dugu salto, izan ere aldarriekin hasi dira Iruñean, ikus dezagun. Bat, martxoaren 8 honetan. Bueno, gaur martxoak 8, emakume langileon eguna da, eta gure bizitzekin negoziorik ez lelopean aterako gara kalera, besteak beste aldarrikatzeko, gure salatzeko gure emakume langileok bizin ditugun egoera prekarioak, baita lan baldintza kaskarrak ere. 3 hilabete pasa dira azararen 30ean atera ginela kalera greba feminista orokor egun hartan, zeinetan aldarrikapen askorekin atera ginen kalera, eta martxoak 8an ere bide berdinetik jarraitu nahi izan dugu, ezta? Urgentziazko egoerei aurre egiteko neurri zehatzak eta irtenbide zehatzak exigitu nahi ditugu, ez bakarrik instituzioetan, baizik eta etxeetan, kaleetan eta eragile sozialetan ere, zaintza lanak oraindik ere doainik eta aitortu gabe egiten jarraitzen ditugu, horrek zuzenean prekarizazioa eta zapalkuntza egoeretara eramaten gaitu, eta hori aldatzeko bermeak behar ditugu, ezta? Horrekin batera, soldata arrakala ere salatu nahi izan dugu, zeina eragina zuzena duen pentsioetan, lanbanaketa sexualaren ondorioz, ezta? Eta horregatik azaroaren 30ean atera ginen kalera, baita zaintza sistema publiko komunitario aldarrikatzeko, baina baita ere zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko ere, eta gaur ere ozen diogu ez dugula onartzen oraindik ere zaintza sistema guzti privatizatuta eta familiarizatua dagoela, eta onartezina dela zaintza sistema esplotazioan oinarritzea, eta ikusten dugula nola EAEko eta Nafarroako gobernuek zaintza itunak egiten dituzten, eta ez dute bermerik jartzen, ez neurri zehatzik jartzen aurrera eramateko, ez dituzte aurrekonturik bideratzen zaintza itun horietara, eta hori ere salatu nahi izan dugu. Horrekin batera, Palestinar herria jasaten ari den genozidio eta sarraskia salatu nahi dugu, badakigu emakumeon gorputzak beti direla lehen konkista lurralde, ez? Eta orduan Euskal Herritik bidali nahi diegu gure elkartasun eta maitasun guztia. Ahaztu gabe, ezin ditugu utzi prozesu migratorioak abiarazten dituzten pertsonak, zeinak askotariko indarkeria jasaten dituzten eta egoera zaurgarriak
zaurgarrietan uzten dituzten bai instituzioetatik, baita arlo askoetatik ere, eta hori ere salatu nahi izan dugu, eta azkenik aurtengo martxoak 8an ere ezin izan dugu kanpoan utzi emakumeok jasaten dugun indarkeria matxista, estrukturala dena, eta horregatik estrukturazko eraldaketak exigitzen ditugu. Deklarazioak ala Bilbora egingo dugu salto, izan ere zazpirak heltzeko dira, edo zazpirak heltzekoak direnez manifestazioa hasiko da, hobeto esan da, goazen bertara. Gaur medioak deitu zaituztegu, martxoaren 8 honetan greba feministan egin genuen moduan zaintza sistema publiko komunitario bat aldarrikatu nahi dugulako, espezifikoki zaintze lanetan ardurak hartzeko exigitu nahi diegu, bai gizonei eta baita ere administrazio publikoei ere ulertzen dugulako zaintza lanak ardura sozial bat direla, arazo sozial bat daukagula denoi eragiten diguna, baina batez ere emakumeok ordaintzen duguna gure sama gain geratzen direlako zaintza lanak. Bereziki salatu nahi dugu, emakume etorkin eta razializatuen kasuan areagotu egiten dela hau, eta salatu nahi dugu ere zein baldintzatan eramaten diren aurrera zaintza lanak. Zeintzu horretan administrazio publikoei exigitu nahi duegu ganorazko zerbitzu publikoetan inbertitzeko, lan baldintzak duintzeko eta zaintza lanak banatu alizateko politikak martxan jartzeko. Eta zeintzu horretan berresten gara, azaroaren 30ean instituzio desberdinei zaintza lanen inguruan instituzioetan negoziazio mailak abian jartzeko egin genuen deialdi horretan. Iruñatik Bilbora eta Bilbotik Gasteizera goaz, izan ere manifestazioa ikusi ezagun, bertan dugu manifestazioa Gasteizen San Antondik hasiretan eta amaitzear dago, izan ere heldu dira plazara. Ikus dezakegu jende asko batu dela, haien aldarriekin, kolore more asko ere ikusten dugu. Ezin dezakegu ikusi pankartetan eta karteletan dagoena, bestela ere ziur gaude esandako aipatutako aldarriekin bat egiten dutela. Gasteiztik berriz Bilbora goaz, zuzenekoan manifestazioa. Kaixo, bai, hemen gaude... Agurtzane, kaixo? Entzuten gaituzu? Kaixo. Bai, kaixo, hemen gaude Bilbon. Minutu batutatik bestera hasiko da Bilbotako manifestazioa. Eta hemen Sagrado de Corazón plazatik abiatu, eta plaza zirkularrera joango da manifestazioa. Bide hortan, auzoetako zutabeak bat egingo dute manifestazioarekin, eta udaletxean amaituko da manifestazioa. Beste behin ere, zaintza sistema publiko aldarrikatuko dute gaur hemen Bilboko kaleetan, eta instituzioei zein gizonei exigituko dietez, zaintza lanetan dauzkaten erantzukizunak hartzeko. Eta hemen jendea gerturatzen ari da, eta askotariko aldarriak ere ikusten ditugu, Palestina herriari ere egiten diote keinu, eta ikusi ditugu bai gerraren aurkako eta genozidaren aurkako mezuak, eta hemen dena presta Bilboko manifestazioari hasiera emateko. Eskerrik asko Ane Urkola, Palestinako bandera ikusi izan dugu, Palestinar herriari ere zuzendu zaie aurreko adierazpenetan, izan ere, Palestinar herrian ere indarkeria matxista nabaria da. Nik uste dut konflikto guztietan gertatzen dana da hori, ez? Osa, nor da ahulena, eta haien kontra jotzen dute, eta kasu honetan, bortizkeria pairatzen dugunok izango garela emakumeak, eta zoritzarrez ere umeak. Nik uste dute eramaten dutela, igual zati gogorrena, nik uste dut konflikto guztietan gertatzen den bezala, hori aipatu egin da bai bidean gelditzen direnak edo
bidaiatzen dutenak azken finean suposatzen da migrante izatea ez da delitua, baina bihurtzen dugunez delitua, azken finean hor sortzen den negozioagatik sortzen da bai bortizkeria bera. Eta pairatzen dutenak gehiena dira emakumeak, askotan hitz egiten dugu zenbat jende bizi den Bilbon, eta ikusten ditugun mutilak dira, gizonak dira, non dauz emakumeak. Eta hori kezkagarria da, nik uste dute konflikto guztietan violentzia gehien pairatzen dugunok emakumeak garela eta umeak. Benekotasun egoera batean dauden pertsonak dira gehien pairatzen dituztela gatazkak, kasu honetan guda eta horien artean emakumeak daude, ezta? Zentzu askotan ez dituzte bakarrik kalean pairatzen, baizik eta etxean baita ere, ezta? Sistema heteropatriarkala han-hemenka dago. Nik ez dute leku asko ezagutzen sistema hori implementatua ez daukanik, ez dute leku aske gehiegi ezagutzen munduan zehar, eta esango nuke nahiko unibertsala dela asuntua. Guduetan izan ere emakumeon gorputzak gudu zela ere bihurtzen dira eta indarkeria matxista pairatzen dutenak emakumeak izaten dira. Gaur egunera etorriz, gurera etorriz, esan da, lehen aipatu duzuela Manada kasua, dokumental bat zabaldu da berriki, ikusi duzue? Ikusteko aukerarik oraindik ez dugu izan, ni badakit aurrestrenaldi bat egon dela, ez dakit Iruñan izan zen, Almudena Carracedo eta Robert Bajarrek egin dute, izena da No está sola la lucha contra la manada, aurrekoan egin zuten El silencio de otros, izan zen guda zibilak lagatutako kunetetan, lagatutako gorpuen inguruan, eta gure memoria historikoaren inguruan, eta oraingoan dokumental honekin ikuste dut zerbait lan importante bat egin dutela, berriro ere, mailaren gainean ekartzeko lehen honetaz aritzen ginen hain zuzen ere, non gelditzen diren horrelako erasoak gertatzen direnean, gero zer gertatzen da gaiarekin. Barkatu, Gasteizera goazten ere, aldarriekin, adierazpenekin hasi dira, entzun dezagun. Asko oraindik ez dute jasotzen 1.080 euroko gutxiengo pentsioa. Eta guztiontzako zaintza duinen aldarria ere egiten jarraitzen dugu. Zaintza duinak etxean eta egoitzetan. Zaindua denarentzat eta zaintzen duenarentzat. Horretaz gain, adierazi behar dugu adingabea zaintzeko baimen berdinak eta transferibleak ez dutela koazkuntza eta erantzunkidetasuna areagotu. Ondorioz, erditu diren edo guraso bakarrak diren pertsonentzat zaurgarritasun handiagoa eragin du. Euren egungo eta etorkizuneko bizi baldintzak okertuz eta kaskartuz. Laguntza ekonomikoak eta baimen zabal, unibertsal eta transferigarreak behar ditugu. Familia nuklearra eta eredu bakarrekoa gainditzen dutenak. Duintasunez eta postasunez, pobretu gabe, amatzeko eta hazteko baliabideak eskatzen ditugu. Eta premiazko neurri gisa, ama eta guraso bakarreko familiei baimenak eta diru laguntzak zabaltzea eskatzen dugu. Aurrek, beren gurasoen aldetik zaintza denbora bera izan dezaten. Jaiotzen eta hazten diren familia ekiko inolako diskriminaziorik gabe. Ala pentsionisten adierazpenak Gasteizen, izan ere pentsionisten borroka ere bada feminismoan indarra duen borroka bat, sartzaro duin baten alde, orain jarraian Donostiragoaz, lehen arazo teknikoak izan ditugu, ea orain. Kaixo, Udane? Kaixo, ez da? Bai, irudi edarra duzu batzean?
Bai, alaxe da, eguzkia sartuta, hemen abenidako kalera heldu da manifestazio jendetsua denak, zaintza sistema publiko komunitario baten eskean, izan ere, emakume zaintzaile lan baldintzak salatzen dituzte, eta sistema heteropatriarkal hau irauli nahi dutela salatzen dute une honetan, esan bezala, abenidako kalean gaude, segituan, Victoria Eugeniako ingurutara helduko gara, eta ondoren bulebarren sartzean, bertan izango da ekitaldi nagusia, eta bertan emango zaio gaurko manifestazio jendetxo honi Donostian amaiera. Ekitaldi nagusiko irudiak ikusteko gaiaren, eskerrik asko udane, aurrerago izango gara berriz zurekin. Aliantzez gebiltzan aurretik eta iparraldeko neska gazteak ere ikusi ditugu, ez dakit badakizuen, baina talde berri bat sortu da, Iurtzuri taldea, Ipar Euskal Herria eraldatzeko xedez, Ipar Euskal Herriko mugimendu feministak eragile berri baten sorrerarekin helduko dio aurtengo martxoaren 8-ari, ikusi. Zuen zalantza, zutaran guka jolatzen saiatu direnak. Bidea, garaipeneraino, zutani, utopiak lehertzera gatoz. Zutara, zuen zalantza, zutaran guka jolatzen saiatu direnak. Bidea, garaipeneraino, zutani, utopiak lehertzera gatoz. Erre dezagun preso hartzen gaituen sistema. Zaintza lanak izan ditugu lehen, zaintza lanei heldu diegulen, eta orain ere ala jarraituko dugu, ez dugu heldu, baina amatasuna ere bada emakumeoi, emakumeok emakumeoi eragiten digun zaintza arlo bat. Zuek ama zarete, zuk esan duzu, izeba zarela. Banaz, bi neska ditut, bi alaba ditut. Eta egia da, nik ere pairatu dela sistema honen, gogorkeria, edo indarkeria nolabait izan da, ezta? Nik gogoratzen dut, nire aurrak oso txikiak ziren garai horretan, lanean oso goizazi behar izaten nuen, eta nire soldata trukatzen nuen harrera gosaria deitzen den horren lekuan lagatzeko nera aurrak eta gero lanera joan behar izateko eta gainera ordutegi murriztuan, ezta? Nahiko ekonomikoki oso latza izan zen, garai hori, oso gogorra, urteak eman nituen horrela, eta ez nuen inolako salbuespenik jaso nire ordutegiaren adibidez malguago izateko eta beranduago aritzeko nire lanean, ezta? Ez hori bakarrik. Baina batzutan, gai honi eletzen diogunean, guetako guztiok horrelako indarkeri edo bestelakoak bizi izan ditugu, emakume garen inean, baina importantea iruditzen zait berriro ere, emakume migratuen ingurura honetaz hitz egiten dugunean, hitz egitera oso ederra da, aspaldi ikusita neukan Parisieten da pelikula kolektibo bat, eta pelikula horren barruan, honetaz hain zuzen ere hitz egiten zuten laburmetrai batean. Zein zan historioa, nork zaintzen ditu, zure aurrak zaintzen dituen aurroiek. Eta hori zen gaia, oso era ederrean kontatuta, nola Maitekiro, pertsona migratu bat Pariseko suburbietatik etortzen zena, hiriaren erdigunera besteen aurrak zaintzera joaten zenean bere aurra utzita, ezta? Aurrak zaintzea gainera, gazteoi ere egokitzen zaigun lan bat izan ohi da, eta nahiko lan prekarioa. Bai, askotan gogoratzen dut nire garaian nani izena erabiltzen zen, eta gogoratzen dut gutako asko joaten zirela adibidez Inglaterrara, aurrak zaintzea, ingelesa ikasiko dugu, ez da? Bai, babysitter delakoa, edo naniak, edo bestelakoak, ez da? Eta hortara joaten zirenean, ez zuten soldatari jasotzen sarritan, lan egiten zuten, janariaren gatik, lo egiteko leku bate izateko,
eta ingelesa ustez ikasten zutelako, ezta? Beraz guri tokatu zaigu pertsona migratuak izatea, gutako askoi, ezta, egoera horietan, ezta. Baina gurean ere badaude. Ez dakit gazteen artean nola gazteok hitz egin beharko lukete, ni orain beti gazte naiz, baina ez naiz horren gaztea. Orduan ez dakit zer nolako egoeran egon dauden gaur eguneko gazte zaintzaileak. Eta ere, ezin dugu utzi aukera aipatzeko, nolako presioa daukagunok kasu honetan hitz egiten dut, umeak ez ditugunok, edo nahi ez ditugunok, ez? Nolako presioa dagoen umeak eukitzeko. Eta batzutan da, zorakeri bat, esaten duzu, zu badakizu zen den nire bizitza, zuk ikusten duzu ume bat hor sartu aldu dala, ez dakit nola esan. Edo ez duzula nahi. Eta hori alde batetik edo bestetik nola ez da nire erabaki propioa eta pertsonala. Baina bai presio hori jasotzen dugula, ez? Eta amak izatean, zenolako presioa jasotzen duten ama onak izateko, ez? Eta zenolako errudun sentimendua sortzen digute orokorrean, ez? Ama rola betetzeko. Nik uste dut hori ez dala gainditu inondik inora, zenolako presioa dagoen, zenolako tabu dauzen horren inguruan, umeak eukitzeko edo ez eukitzeko, bitan, Eta zer da ama ona izatea, ez da? Ama ona izatea askea izatea izan daiteke, baita ere. Amatasuna ulertzeko ere mila modu badaude, ez? Hala da, eta hori da nik uste dut batzuetan nola heldu behar diogun gaiari, ez da? Amatasuna ulertzeko zenbat ertze, zenbat ikuspegi eta begiradan egon daitezen. Eta horietako bat ere ez da perfektua. Gainera, azken hamarkadetan, amatasuna ulertzeko modua aldatuz joan da, gizarte aldatuz joan daen enean, baina ezin daukatu aurren zainketaren pixu handi bat emakumeongan jausten jarraitzen duela, ez da? Bai, ni gogoratzen dut, ni askotan ibili naiz udalekuetan, eta kasu batean daitu behar izan genuen aita bati, esanez, bere alaba ezuelako ez jan, barkatu nondik deitzen diazu, ez dakiz ez que de eso se carga su madre. Sekien non zegoen, zen pasada bat, eta askotan gertatzen da, nire gustatuko litzaidake galdetzea, hainbat aitei, zein den bere seme-alaben tutorea, edo pediatra, edo holako ze mailetan daude, batzutan, naiz eta, bai, noa, bere bila egunero eskolara, nik ematen diot jateko, baina badakizu noiz daukan pediatra, noiz irtera bat eukiko duen, nik uste dut oraindik ardura emozionalak, eta txarto sentitzen garenok gara gugeu, ez? Erredun sentimendua ea ondo egiten ari garen, ea leku guztietara heltzen garen. Feminismoak laguntzen du, niek adibidez ez dut errudun sentimendua daukazua barneatuta. Hori sentitzen, saiatzen naiz bestelako harreman batzuk izaten alabekin, ez dira berri hori natorre esatera perfektuak ez direla izango, seguro nik ere ez. Baina erruduntasun hori oso kristianoa da, ni askotan aipatzen dut hori datorrela beste kultura batetik. Baina ez da gauza bat bakarrik gertatzen dena seme-alabekin. Baita ere, ama gaizotzen baldin bada. Nora arduratzen da edo ama, pentsatzeko, eta zer egingo dugu, eta nora egongo da berarekin, eta batzutan gure ardurapean gelditzen da, edo behintzat gu pentsatzen dugu gure ardura dela. Guztia, familiako zaintzan ardura guztia. Amatasunaz gebintzan eta aipatzekoa da gurean, Amaika Telebistan badugula amatasunaz hitz egiten duen podcast bat, Ama Emeume izena du podcastak eta sarean duzu ikusgai edonorentzat ikusi. Ongi etorri hemen saiora, gaurkoan gabe berriz, Ainara eta biok, ni miren, bakizute amatasunetaz hitz egiteko goz, baina amatasunak edo amatasunak pluralean, beti esatu duen bezala, baina ez amatasuna ere bada amatasunaren parte, ez? Azkenean gauza bat ez delako besterik gabe. Zergatik zara ama? Galdera gutxitan entzuten da gure jendartean, aldiz noizko edo zergatik ez zara, akaso gehiago entzuten da, gaur egun oraindik. Hasteko esango dut, nik betidanik eta usteot oso gaztetik, oso garbi eukidotela, ez dutela ama izan nahi. Ez nau sekula edakarri, ez dut sekula desi hori sentitu, nahi hori sentitu, eta aldi beren ere,
nik uste dut oso kontziente izan naizela, edo beti defendatu dutela, ama izatek behar dula benetako nahi bat. Iratxe, lehen esan duzu, zu ama zarela, ama izan da, aurrak eskolara eramaterakoan, ikusiko duzu, gehiengo gurasoen gehiengoa, emakumea edo gizonezkoa den, zer da orokorrean ikusten duzuna? Bueno, aldaketa ikusi dut urtetan zer, ez da, nire alaba biak orain nerabeak dira, neskatzak dira. Orduan, orain bakarrik badoaz institutora, baina hasiera baten emakume gehiago ikusten nituen, eta gero eta gizon gehiago ikusten nituen goizean aurrak eramaten, edo arratsaldez aurrak batzen, ez da, eskolatik ateratzerakoan. Baina uste dut horrek ez duela gehiegi esan nahi diot. Ardura izan dezakezu aurrak eramateko edo biltzeko, baina hortan gelditu daiteke ardura, ez da. Eta konturatu gaitezen, ardura publikoa da. Berriro ere publikoaren aurrean egiten diren, edo espazio publiko horren barruan, egiten diren jarduera horiek dira, ez da. Zer gertatzen da espazio pribatuan? Kudeaketa, espazio pribatuan zer nolakoa da, nork hartzen du ardura espazio pribatuan. Hori da ikusten ez dena, sarritan, ez da. Ikusgarria dena da, kalean dagoena, ez da, etxean, hori da nire zalantzarik handiena. Ikusten ez den horrek zalantzatzen zaitu orduan, amatasuna ikusteko modu desberdinak daudela aipatu dugu, eta podcasta ere bai, ama emeume, podcastetatik ikusentzunezkoetara egingo dugu salto, Gaizka Izagirre, Pantaiak Euskarazeko kidea baitugu gurean, Adi. Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz esteinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. Aste honetako gomendio zerrenda berezia izango da, izan ere martxoaren 8-aren atarian gaude eta emakumeen lana, borroka eta presentzia aldarrikatzen duten zenbait izenburu aipatuko ditu. Filmin plataforman Writing with Fire dokumentala, Indiako Kabar Lajarilla Dalit kastako emakumeek argitaratu eta idatzitako Indiako lehen egunkari ardatzartuz, prentsa askatasunaren eta feminismoaren aldeko alegatu boteretsua eta ikaragarria. Iratxe Fresnedaren irrintziaren oihartzunak, Mirentxu Loiarte zinema zuzendari eta Gidoilarei Nafarraren bizipenak eta obra jasotzen dituena, Zauriak, eromena, gaizkiegonak eta osasun mentala ikuspegi feminista batetik lantzen duen dokumentala, eta Isabel Ergeraren El sueño de la sultana, izen bereko ipuin feministan oinarritua, bertan emakumek gobernatzen duten mundu utopiko eta imaginarioa deskribatzen da. Eta hala ez bazan, izeneko laburra, betiko istorioen inguruan gogoeta egitera gonbidatzen duen lana da, eta Julen Hernández kazetariak zuzenduriko Aurrera egin badugu. Jaizkibel konpainiak testu inguru bezala alardearen afera hartuz, Euskal Herriko zenbait emakume esanguratxo omendu nahi izan ditu. Primeran plataformatik aldiz, iritsi berri den Gure Hots, Arrate Fernandezena, 40 urte hauetan Euskal emakumeek lan munduan izan duten egoeraren erradiografia historikoa, etenbarik joten, panderoa emakumearen alduntzea euskara eta kultura ardatz dituen dokumentala, eta Maider Oleagaren Muga deitzen den pausoa, Elbira Zipitria euskarazko irakasleen aintzindari du ardatz. Eta azken aipamenak ikusentzunezko 3 podcast gomendatzeko. Amaika Telebistaren Ama Eme Ume, Gazteako Joko Ona, eta azkenik Minbizi. Minbizia ez delako arroxa, marroi izugarria baizik diote, izan Inurrigiko elkarteko kideek, eta egin duten podcastean argi utzi dute pink baino punk izango direla. Honakoak izan dira asteko euskerazko esteinaldi nabarmenenak, baina gogoratu, zernonikusi.eus webgunean, zehatz-mehatz dauzkazuela sailkatuak asteko esteinaldi guztiak. Jarraian, Gasteizera goaz, izan ere, mobilizazioak amaierara baidoaz Gasteizko hirian ikusi irudiak.
oihu artean ematen ari dira beraz amaiera Gasteizko mobilizazioari. Beste hiriburuek oraindik ez dituzte amaitu, segida emango diegu, hala ere, ara oihua, aurrera jarraituko dugu. Mikel, hor zaude? Mikel Klaber, kazetaria dugu izan ere Gasteizen, irudiak grabatzen egongo da. Gurera bueltan, herritarrek martxoak 8aren inguruan diotenaz jasoko dugu orain ikusi. Bueno, emakumeen ikuspegitik beharrezkoa delako, beste ikan gabe. Azkenean, historian zehar, emakumeen bizitza eta historia alde batera utzi izan da, eta uste dut beharrezkoa dela emakumeen historia eta ezagutzea. Zeren, orain arte emakumeok bizi gara nahiko lanpetutak eta oso estua, diruz eta denetatik. Orduan, orain izan behar gara berdina. Egun horretan umekin, gelditu beharko naiz. Ez naiz unibertsitatera joango, gainera arratsaldez noa, beraz manifestaziora joango naiz. Ja jubilatu da nago, baina manifestapera joaten naiz. Gu dauzkagun aukera berdinak eukitzea normalan bezala. Orain ibiltzen dira denak ia esanez, cuidados, helduaren jendearei, eta orduan nik uste dut oso berezia da hori, zeren, orain eta 10 urte pasu ondoan izango dira asko gehiago. Eta orduan, ibiltzen gara geizki eta gainera residentziak kentzen dizute diru osoa, orduan, ez dakit, bizi hau oso desberdina da denontzat. Berdintasuna gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna eta eskubide berdinak izateko gizonen eta emakumeen artean. Kale galdeketa komentatuko dugu, baina aurretik agurra eman behar diogu Mikel Klaber Gasteizko kazetariari, izan ere amaierara heldu da Gasteizko manifestazioa. Konta iguzu, Mikel, zer da Gasteizen ikusi duzuna? Nolako valorazio egiten duzu? Kaixo, hemen manifestazioa bukatu da, jendez lepo dagoen Andramari Zuriaren plaza batean. Mobilizazio oso jendetsua izan da gaurkoa Gasteizen, milaka pertsona kalera atera dira, zaintza sistema publiko bat ikatzeko. Gure bizitzekin negoziorik ez, lelopean abiatu dira gaur arratsaldean, azaroko greba feministaren mezu berriz ere, emakume migratzere ekarri dituzte gogora. Askotan hauek baitira zaintza eta etxeko lanak egiten dituztenak. Erakunde publikoen jarrera ere kritikatu dute. Pasaden otsailean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erakunde publikoek aurkeztutako itune zaintzen aldeko ituna kritikatu dute. Gaur egungo zaintza sistema pribatua iraunkortzen ez baitu Euskal Herriko mugimenduak esan duenaren arabera. Erakunde eta gizarte osoaren implikazioa beharrezkoa dela azpimarratu dute berriz ere, horrela lortuko baita berdintasun erreala. Gasteizen gaur ezetik bihar ere borroka feminista berriz kaleak hartuko ditu, egun osorako egitaragua prestatu du Gasteizko mugimendu feministak. Hala agurtuko zaitugu, eskerrik asko Mikel Klaber, gurean izateagatik. Zuei. Gasteizeri agurra eman da, ondoren hiriburuekin jarraituko dugu, baina horretik kale galdeketan badugu zer esana, ez da? Kigarria da, bertan hitz egin duen emakume nagusiak aipatu duenean, ez da, erresidentzietara joaten gara, eta gainera diru guztiak kentzen digute, ez da, bizitza zuan aurrezutakoa, ez da.
horrek zer esan nahi du. Ez da bakarrik zergatik esaten duen, horrelako ezin egona daukala, ez da, baizik eta nola sentitzen diren pertsona nagusiak, danok izango gara nagusiak, hasieran esan duzuzuk, eta nola sentitzen dira babesgabe, ez da, nola baita esan da, ez da, nola zainduko naute, eta hain zuzen, eta zuzenean, harremanatuta dago kudeaketa ekonomikoarekin, lan baldintzekin, guztiarekin, ez da. Berriro ere, esan behar dugu, erdigunera ekarri behar dugu lau, itun soziala gertatu behar da, aurrera pausoak eman behar dira, horrelako emakumeak eta beste askok, ez izateko horrelako babes faltaren edo zer gertatuto ote danen sentsazio hori, ez da. Perfil desberdinak ikusi ditugu kale galdeketan eta nabaria da nola aldatzen den diskurtsoa perfil batetik bestera, ez da gauza bera emakume gaztea izan, gizon heldu bat izan edo andra nagusiago, helduago bat izan. Bai, nik uste dut hemen mailan guztiak egin dugula gizonaren adierazpenak entzutean, ez? Nola ikusten duten martxoak 8, ni oraindik harrigarria iruditzen zait, ez? Kezkagarria ere. Ze azken finean ez dute ikusten hau arazo komun bat, aman komun bat izango balitz bezala, baizik eta emakumeen arazoa dala, eta zuek beharrezkoa ikusten baldin baduzue martxoak 8 ospatzea. Aldarrikatu ezazue. Pues venga, ara, zuentzat eguna. Zuekin gaude, ez? Bai, apur bat kezkagarria, ez? Azkenean feminismoa iruditzen da dala emakumeen kontu bat, eta ez dute barneratzen arazo propio bat izango balitz sistema. Bell Hooks idazleak ederto esan zuen, feminismoa denon kontua da. Danontzat eta danon bizitzetan eragina duen zerbait. Gazteizko irudiak ikusi ditugu eta aipatzekoa da Gasteizen udalak berak egin duela haren egitaraua. Gurekin izan zen aurrekoan horretarako martxoak 8-ekin programa hitz egiteko Gasteizko berdintasun zerbitzuko kidea, Oiane Ruiz dela Apokada, entzun dezagun. Emakumeen nazioarteko eguna gerturatzen ari zaigu eta hainbat dira Euskal Herri osoan egin diren kanpainak. Gasteizen udalak M8-ari ekin lelopean egin du berea. Hilaren batean hasi zuten eta 26 bitarte antolatu duten programa hitz egiteko. Pantailaren beste aldean dugu Oiane Ruiz de Apodaca, Gasteizko udaleko berdintasun zerbitzu burua. Arratsaldeon, Oiane. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Martxoak 8-ari ekinda aurten Gasteizko udaleko berdintasun zerbitzuaren kanpainaren leloa. Zer da kanpaina eta lelo honekin lortu nahi duzuena? Martxoaren 8-ari ekin elotuen marto aktibamos leloaren bidez, udalak emakumeen nazioarteko eguna ospatuko du. Kanpaina horrekin, martxoaren 8-an emakumeok feminismoari jarduera esparru guztietan eta gizarte osoan eragiteko asmoz ekingo diogula jakinarazi nahi dugu. Horretarako udalak berdintasuna zabaldu nahi du hirian, programazioan aurreikusitako jardueren bidez besteaz beste. Kanpainaren kartelean Arabako hiriburuko mapa aktibatzen ari diren emakume talde bat ikus daiteke. Bertan ekin hitza azaltzen da, zerbaiti erreferentzia egiten dio ekin hitzak, ezta? Bai, kanpainak ekin Gasteizko genero berdintasunerako 5. plana aipatzen du. Eta ekin hitzarekin keinu eta referentzia egin nahi diogu plan horri. Izan ere, ekin plana gure lanerako tresna da. Hau da, berdintasun arloko udal politika publikoak diseinatzeko, garatzeko eta ebaluatzeko 2023an onartu zen tresna. Ekinek udalak berdintasunaren arloan duen estrategia jasotzen du eta besteak beste jabetze feministarako eskola, emakumeen etxea eta martxoaren 8ko sentsibilizazio kanpainak ditu oinarri. Gasteizko genero berdintasuneko 5. goaz jarraian, Irune Rejano lankidea baitugu bertan. Kaixo Irune, zer da ikusten duzuna? Seiguzu? Momentu honetan ejerzitoko etorbidean gaude, jendetza pilo dago, momentuz Antoñutin
oraindik jendea dago. Entzun dugu Palestina genozidioa salatzeko oihuak, entzun ditugu zaintza sistema salatzekoak ere, eta jendea animatu ikusten dugu, gainera euria ez du egin, eta ea nola doan. Eguraldi ona izan duzue lagun orduan, beste hiriburuetan ere hala izan da. Esan berri duzu, Antoniutxi parketik oraindik jendea dabilela. Kontuan izango dugu, bederatzetan barkatu, zazpiretan hasi direla bertatik, zazpiderdiak pasatxo dira, eta oraindik jendea dabilela hasierako puntutik, ez? Hori da bai, pixkat berandu atera gara, baina hala ere, ilararen amaiera ez dugu hemendik ikusten. Berriz itzuliko gara zure gana Irune laster, animo eta segi aldarriekin. Hori da bai, eskerrik asko. Berdintasunerako aldarria egin dute udalek ere, lehen ere aipatu dugu Gasteizko udalak eginiko ekin kanpaina, eta udaletatik haratago ere instituzioek egin dute haien kanpaina, emakundek zehazki egin du berea, ikusi. Zu eta Zarro du kanpainak izena, dirudenez arazo teknikoak ditugu, bestela ere zuek baduzu emakundek egindako kanpainaren berri? Bai, disatitxo bat ikusi dut bideotsua hori, eta nire gertatzen zaidana da, instituzioek gertatzen zaidan gauza bera. Nik uste dute postureo asko dagoela eta aurrera pausoak eman beharko direla. Aurrekontuak ikusita, gaur dana morez bihurtzen da instituzioak barne, baina gero ez gara kapasak ausartak izateko benetako pausuak emateko. Zan nahi dut instituzio guztietan esango nukenik, eta hori da nirik eskatzen nahuena. Kapasak gara joateko mobilizazioetara, baina gero alardea oraindik dekogu hor, dauz hainbat eta hainbat kontu Bilbon oraindik ez dekogu emakumeen etxe bat, ez dakit nola esan, badauz gauzak egiteko, eta ez olako kanpainetan hainbat dirutza gastatzeko. Nik jartzen dut hori bai gainean. Bai, guztiz ados, alardearekin gainera ikusi zen, zer nolako askatasuna edo eragina zeukan gure instituzioa, emakunde horrelako aferetan, ezta? Kezkagarria da, erabat, ezta? Zer nolako independentzia izan dezake, naiz eta organo independiente bat izan, Eusko Jaurlaritzako organigrama horretan, baina nik uste dut beharko duela nolabait eguneraketa bat, ezta? Nik uste dut beste aldetik baita ere barruan dauden pertsonak, emakumeak ondo eta asko lan egiten dutela, baina gehiago egin dezakegula eta erraminta gehiago eman aldiegula lan egiteko beraiei ere, ezta? Emakunde hitz egiten gabiltza, izan ere zuetaz Harro kanpaina egin du, ikus dezagun. Garrantzitsua da, belaunaldi ezberdinek nagusien legatua jasotzea, eta garrantzitsua da baita ere belaunaldi gazteen ahotsa entzutea. Beraz, kanpaina belaunaldien arteko topagune bihurtu nahi dugu. Emakumeen eskubideen aldeko balioen transmisioaren lekuko bat. Kanpaina honekin helburu ezberdinak bilatzen ditugu. Batetik, aitorpena egitea gure herriko adineko emakumei, eman diguten guztiagatik, eta bereziki hurrengo belaunaldietako emakumei geure aburua aldontzeko eman diguten bultzadagatik. Nerea Melgosaren hitzak entzuten gabiltza, hala ere, Bilbora egingo dugu salto, Anerekin bat egiteko, kaixo Ane, nor duzu alboan? Bai,
Bai, kaixo, arratsaldeon. Hemen gaude Moyua plazan, Bilboko manifestazioa aurrera dijoa pixkanaka, eta hementxe daukat alboan Izaro. Kaixo, Izaro? Kaixo. Eta, hementxe topatu dugu manifestazioan, gazte asko topatu ditugu, eta hauetako bat da. Konta eguzu pixka bat, Izaro, zer aldarrikatzea etorri zean gaur kalera? Gaur emakumeon eskubideak aldarrikatzea etorri gara, guztiok batera. Urtero egin beharren zerbait da, egunero, baina gaur guztien artean denok batera oihu egitera etorri gara, eta edozein adineko jendea, eta dena gure eskubideak aldarrikatzera bai. Nola bizi dezuzuk egunerokoan feminismoa edo... Baia da duela urte batzuk, igual era intenso batean bizi genuela, baina gero pixkat izan zen lasaitasunez, eta orain berriro, no sé, no? Bindarrarekin eta berri aldio, bai. Uste duzu garrantzitsua dela, aldarrikatzen jarraitzea, eta... Bai, azkenean eskubideak kalera ateatzen lortzen dira, eta guk ez badu egiten, ez du inork egingo, eta orduan ez daudenen izenean, bebai, garrantzitsua da kalera ateatzea. Eskerrik asko, Izaro, zure hitzengatik, eta ikusten duzu hemen adin guztietako jendea da, oantxeretan Moyua plazan gaude, eta mantxo dijo manifestazioa, eta nire jende ugari dago, inguruetan ere jende ugari dago manifestazioaren zain, eta orduan, pixkanaka, Moyua plazatikan aurreranzkoa, eta, udaletxera bidean poliki-poliki. Udaletxera bidean zarete beraz, udaletxera gerturatzen zaudetenean, berriz itzuliko gara zuregana ane, eskerrik asko, eta, ikusten duzuenez, adin desberdinetako jendea hurbildu da, esperantza pixka bat ere ematen du horrek, ez da? Nik uste dute martxoa 8ko mobilizazioa oso heterogeneoa da, oso perfil ezberdinak biltzen dira, bakoitzak bere rolloarekin batzuk gelditzen dira bazkaltzera, beste batzuk goizean egin dituzte ez dakiz ere ekintzak institutuetan, eta horrek motivazioa sortzen du, ez? Beste batzuk hemen gaude, ez da? Hori da, nirekoen pentsatzen, eta zelako enbidia, nabil ikusten irudiak eta enbidia sortzen zaite, da, da momentu bat, oso polita, ez? Gertatzen dena da, batzutan bakarrik ateratzen garela kalera, olako egunetan edo zer salatu behar denean, eta nik uste dut kalean egon barko ginateke gehiago, beste momentuetan. Eta ez jartzea feministen kareta bakarrik egun batzuetan, bezik eta egunero jartzea. Eta hori nik uste dut ala zaiena, ez? Eraso txikien aurrean hori kontra egitea, salatzea, eta benetan pazientzia aukitea eta empatia aukitzea eta egotea pres jendeari asalpenak emateko lasaitasunez, patxadaz, ez dakit asaltzen ari nahi zen, ez? Batzutan faltatzen zaiguna da hori egunerokotasuna. Ze badauz 11.000 indarkeria sexista gure egunerokotasunean eta ez ditugu salatzen. Batzutan nekeagatik normala den moduan. Nekatuta gaude, lanetik gatoz edo lanean gaude, edo batzutan berriro bronka zeukitzeagatik, eta nik uste dut eguneroko lan hori da oso garrantzitsua. Gaurko egunak kalera ateratzea ezinbestekoa da, baina berai, bigarren etxeko lan hori, eta etxeko lana guztiok ditugu, egitea ere oso garrantzitsua da. Gainera, indarkeria matxista barnatuta dugun zerbait ere badelako, ez? Zorionez, agian, gazteok geroz eta gehiago gara salatzera, horrelako kasuak salatzera animatzen garenak, zuk ere, zure aurrekin alderatuz, ez dakit, neska gazteak direla ulertu dizut, nabari duzu belaunaldi aldaketa hori? Bueno, badago horrelako, nik uste dut etxe, diot. Ezke oso zaila da batzuetan orokortzea, nik hitz egin dezaket nire etxean edo ingurunean daukadanaren inguru, ez? Kostata hitz egin dezaket besteen etxeetan gertatzen denaren inguru, baina gurean
asko hitz egiten dugu, eta asko hitz egiten dugu feminismoaren inguruan, asko hitz egiten dugu indarkeri sexistaren inguruan, eta, bueno, badago jarrera bat beraien ikuspegitik, ez da? Eta badago, bueno, nik uste dut, aurrera pausu bat egin dugula, lehen etxeetan ezen horren beste era normalizatu batean feminismoaren inguruan hitz egiten, neskazinen, eta egokitzen zitzaizun harrikoa egitea, punto. Zure neba, siesta, zu, harrikoa, ez da? Gurean hori, vamos, ez dauka lekurik, ez da, guretzean, eta adibidez, nire alaben kasuan, zentzu hortan, ez dute beraien burua subalternotzat hartzen, eta hori, menkata. Oberako dela esango genuke beraz. Jarraian, beste kale galdeketa bat ere egin dugu gaurkoan, kale galdeketaren aurretik Donostira itzuliko gara, izan ere Udane Arbeo dugu berriz ere hemen gurean. Udane, entzuten gaiztuzu? Bai? Kaixo, bai, zuek ni? Lehen Irune Rejanok Iruñatik azaldu digu adin desberdinetako jendea hurbildu dela. Donostian, zuek ere nabari duzu hori? Halaxe da emakumeak, baina adien guztietako txikienetik hasi eta helduenetaraino pentsionistak ere batu dira Kontxa erdialdean eta jendetza daukagu hemen Donostian ikus dezakegu olatu morea, olatu feminista indartsu dagoela Donostian ere, izan ere kaleak jendez gainezka gizonezkoak, emakumezkoak denetirik ikus dezakegu kale amaieraraino jendetza milaka lagun bildu dira gaurkoa martxaren 8an emakumeen eskubideak aldarrikatzeko eta oraindik borroka luzea dugula esateko aurretik, izan ere gaurkoan zaintza sistema publikoa eskatu dute komunitarioa, azararen 30ko greba oro feministaren jarraipena dela esan dezakegu eta jendea kalera atera da zaintza sistema publiko bat aldarrikatzeko balorazio egiten dira hemen eta horixe bera dea salatu eta aldarrikatu dutena era berean, izan ere zaintza sistema esan dute arrazializatua dagoela, feminizatua, familiatua eta honi hau aldatu behar dela eta erantzukizunak hartzeko eskatu dute. Esan dugu manifestazioaren amaierara heldu gara hemen bulebarren gaude eta jendetza ikus dekatzen da kale amaieraraino. Bai, hala da, jendetza ikusten da, azkenengo adierazpenak entzuten dabiltza, ziurrenik, ez da? Bai, alaxe da, entzun ditzagon. Eta udara interpelatu, baina berezik eta lehiak borrokan kontatu. Udane horrela agurtuko zaitugu, aldarriak entzungo ditugu pixkatxo batean, eskerrik asko. Mila esker zuei. Izugarria da, nola zenbat jendetza bildu den eta nola danak batera oiukatzen duten aldarria, ez? Lehen esan dugu, esperantza badago. Eta ez bakarrik emakumeen aldetik, gizonen aldetik agian ere bai. Hala, esperantza. Nik uste dut baietz, nik uste dut lan handiak ekogula guztiok, ez bakarrik gizonuk, eta neskan nik uste dut guztiok lan handia daukagu aurretik. Baina zer ondo egiten ari gara, bestela ez genuke hainbeste, ez dakit nola esan, lehen aipatu dugu eskuindarra hor dagoela, hainbat hitz berria sortu dira feminazik, hainbat talde sentitzen dira, ez dakit pairatuak, erasotuak, eta horrek esan nahi du zerbait ondo egiten ari garela. Ze ez pairatuak sentitzeko, baizik eta ikusten baldin baduzu fronte bat dagoela, horrek esaten nahi du pausu txikiak ematen ari garela. Eta horregatik jartzen dira erdian, esateko hauek aurrera doazela, ez? Orduan nik zentzu horretan era positiboan esango nuke, eta beste aldean nik ikusten dudalako hainbat esparroetan
leku seguruak sortzen ari direla. Osea, adibide bat jartzearen jaiak. Jaietan bai lantzen ari da, bai jai batzordetan, bai Bilboko konpartzetan, protokolo batzuk daude, non bihurtu nahi dutela leku batzuk seguruak. Guztiak izan beharko ziren seguruak, eta hori da lortu behar duguna. Eta zelan, gure artean zaintzen, eta nik uste dut hori da lortu behar duguna. Elkartasun sare bat guztion artean, leku guztiak askeak izateko. Hala ere, oraindik gaur egun, beharrezkotzat hartzen dituzu eremu mixtoak? Hau da, bilerak egiterakoan esaterako, eremu ez mixtoak gizonak onartuak ez diren eremu horiek. Beharrezkotzat hartze dituzu, edo agian tramite edo agian beharrezkoak dira mixtoak izatea aldaketa bat egoteko. Hau da, nire iritzi pertsonala guztiz. Nik uste, dinot, batez ere greba prestatzerakoan, bai batzutan nire sensazioa zen, batzutan bilera bikoitzak egiten zirela, batzuk bakarrik neskak osatutakoak eta beste batzuk mistoak, eta batzutan nik uste dut tresnak eta lanketa behar da guztiok eskubide berdinak eukitzeko mistoetan. Kapasak izateko nahi duguna botatzeko, kontutan hartzeko guztion iritziak pisu berak daukatela. Nik uste dut, nire ustez hori da landu behar duna, guztiok batera lortzeko zerbait. Bestela batzutan ematen du, goazela bakoitzak berea egiten, helburu berdina lortzeko, baina ez dakit, gero zailagoa izango litzateke nire ustez, badana ondo enkajatzea, ez dakite azaltzen nahi nahi. Bai, haian erantzuna ere ez da erreza, ez? Ez, oso zaila da, ez? Gero heltzea ideia batzuekin edo ez dakit akordio batzuekin, eta behitu hau da pentsatu dugunu. Eta ona mistoan orain plazaratzen dugu, eta hau da atera behar dena. Batzutan kostatzen da, nik uste dute esparru ezberdinetan lan egiten baldin baduzu eta esparru oso heterogenuetan lan egiten duzunean oso zaila da lan egitea. Lortzen duzuna batzutan minimoak dira, baina guztiok batera goaz. Eta igual da ni auzo elkarten federazioan nagoenez, eta oso heterogeneoa denez, eta batzutan igual zu apostu batera eta heltzen da erdian. Eta, klaro, sentitzen zara amorratuta, zezu nahi duzuna da hau, baina gero ikusten duzu hemen egon da guztiok batera goazela eta zen duzu, bueno, zenbat ikasi dugun guztiok, ez? Eta goaz guztiok batera. Nik ulertzen duz sensazio hori, ez dut lortu edo ez dugu lortu nahi duguna, baina guztiok batera joaten ari gara eta txiri-txiri goaz espazioak lortzen. Igual da nire esperientzia pertsonala. Lorpenak eta porrotak elkarrekin eramaten dituzuela aurrera orduan. Aurretik, gaira itzuli aurretik, pantailaren bestaldean dugu berriz Ane. Kaixo, Ane? Entzuten gaituzu? Bai, hemen txagaude Bizkaiko foru aldundiaren egoitzaren aurrean. Hemen aipatu dugu leheno ere, martxoak 8an askotariko aldarrikapenak biltzen ditula, eta hemen Bizkaiko diputazioko langileak topatu ditugu, eta onduan daukat, Maitane, eta, animatu gara galdetzea, ez? Pixka bat, ea zerra diote dian gaur aldarrikatzen hemen. Bale, ni nahi psikologoa, Bizkaiko foru aldundiko psikologoa, eta orain dela hilabete bat, batzantziguten erabaki politiko bat dela eta gure lanpostuak amortizatu nahi zituztela. Hemen aldarrikatzen ari gara, zergaiti horren izan da gu soberan gaudela esaten dutelako. Nahi dutelako gizarte langilea jarri gure ordez. Gauza da, hau dela plan bat, Oskar Seko eta Teresa Laspada diputatuak aiten nahi den plan baten azkenengo eslaboia, eta gu gara. Eta aprobetsatu dugu egun aldarrikatzeko ekimen honetan parte hartzea. Eta ikusten da, jendean babesa ere biltzen aizatela, ez da? Bai, asko, oso, dibez, manifa antolatzen zuten koordinador, matxiguten aukera hemen ekimenak parte hartzeko, eta, hemen gau eta oso posi. Eskerrik asko eta animo pila bat zuen borrokan. Eta ikusten duzu, hemen askotariko aldarrikapenak daude Bilbo, zaintza sistema aldarrikatzen aibian hontan,
psikologoek ere hemen nahi izan dute, eta beraien bozgoragailu izatea ere badagokigu, ezta? Eta manifestazioa pixkanaka aurrera dijoa, jende ugari ari da bat egiten manifestazioakin, eta pixkanaka udaletxerantz goaz. Laster izango gara zurekin bueltan, Ane, eskerrik asko, osasuna eta osasun mentala eta emakumea, horrek ere beste saio berezi baterako ere ematen du, ezta? Bai, nik uste dute aprobetsatuko dudala, ezin naiz joan esan barik, hori, ostegun honetan, ni auzo elkarten federazioan nago, eta gu gauz lan egiten osasungintza publiko eta duinaren alde, eta ostegun honetan, arratsaldeko 7etan, auzo ezberdinetan, osasun zentroen aurrean, egongo dira konzentrazioak, berriro ere eskatzen, hori, osasungintza publiko eta duina bat behar dugula, eta bebai plazaratu nahi dugu, hori, zapatu honetan ere 16an, egongo dara manifestazioa osasun aldeko plataformak deitutakoa, goizeko 12etan bihotz sakratutik ateratakoa. Azken finean nik uste dut zaintza sartuko nukela osasungintzan. Eta ez bakarrik zaintza baizik eta hainbat kontu, ze gauze lan egiten hori osasungintza publiko baten alde eta duinaren alde ikusten dugulako Osakidetza horrela dabilera, ez hainbat murrizketak dauzelako, baina bebai ikusi behar dugu beste esparroetan zenolako zaintza egiten duten gure instituzioek. Eta momentu honetan nik azpimarratuko nuke udalen paperak, zenolako haizeak irensten dugun, zenolako kutsadura akustikoa daukagun, zenolako kutsadura atmosferikoa daukagun. Nik uste dut, osasungintza bebaita transversala. Zu, baldima daukazu lan baldintza honak, kriston eragin aukiko duen zuen ongizatean, baita ere zenolako etxe bizitza daukazun. Orduan, nik uste dut, dana izan barko dara transversala, konponbide edo irtenbide bat nahi baldin badugu. Eta osasungintza zaintza guztion artean maitasuna ere, zulen aipatu duzu, eta oso gutxitan aipatzen dugu, eta aipatzen dugu ahots txiki batekin iaia lotza sentitzen, eta ez, oso garrantzitsua da elkarrekin maitasuna trasladatzea, eta hori lortzen da, hori, zerbitzu publikoak oso indartuak eukitzean. Azkenean, ahultasuna eta emakumeoi negatiboki lotzen zaizkigun kontzeptuekin gabiltza maitasuna ere ez da normalean oso positiboki hartzen, ez da? Bai, eta gainera harremanatzen dugu beti maitasune romantikoaren kontzeptuarekin. Orduan, maitasuna gauza asko dira. Eta gauza askorengan sentitu dezakegu maitasuna eta pertsona askorengan, batez ere, pertsonengan edo animaliengan sentitu dezakegu maitasuna, ez da? Eta nik uste dut batzuetan ere erdugunean jarri beharko genukela hori, ez da, funtsezkoa dela. Nik lehen aipatu duzunean zerbait komentatu nahi dut, lehen aipatutako harira, leku esparru zera seguron inguruan jaietan eta abar, ez da? Eta gustatuko litzaidake esatea eta azpimarratzea, oraindik ere batzuetan, bai neraben artean, bai mutil gazten edo nagusien artean eta nesken artean baita ere, eraso sexual bat zer den ez dela identifikatzen. Eta oraindik ere horretan gabiltza eta oraindik ere atzera gabiltza horrekin, identifikazio prozesuan. Batzuetan pertsona batzuk ez dakite eraso sexual bat jaso izan dutenik. Edo ez dute hala sentitzen, gizarteak ez duelako behar bezala onartzen gertatutakoa. Edo ez dagoelako sexualitate eskuntza, bai, eskuntza bat, ez dago, eta orduan jendea ez du identifikatzen ere ez duelako ikasi. Eta niretzat zaintza da, hori ere bai. Noski baietz, eta ezinbestekoa da gaur egun, batez ere ikusita ze erreza den pornoa topatzea interneten, ze nolako egoera, ikusten dituzte gure umeak, eta ez nago nerabeen buruz hitz egiten.
Orduan nik uste dut oso garrantzitsua da, bakoitzak bere gorputza ezagutzea, eta hori, dinot, sexualitatea zer den jakitea. Gomendio bat egin nahi dizuet, astebururako. Badago, lehen aipatutako pelikula, This is not a pretty picture, badaukazue zinemaretuetan, Marta Kulitzen pelikula, orain dela 50 urte egindakoa, harri bitxia, benetan gai honen inguruan. Bortxaketaren kulturaren inguruan. Ikusentzunezko gomendioekin jarraian Iruñara goaz. Irune Rejano dugu bertan, kaixo Irune berriz? Irune Rejano, bai? Bai, hemen gaude kioskoan, ekitaldi amaiera hastear dago, jendea gerturatzen doa, eta estimatzen da 12.000 eta 14.000 pertsonen artean egon direla manifestazionetan. Oraintxe bertan musika dago, jendea estenatokira gerturatzen dago, eta olako da giraua. Jendetza nabari da, eta gero eta jende gehiago hurbiltzen da biela ere ikusten da, zuk ere nabariko zenuen adin desberdinetako jendea ere gerturatu dela, konta iguzu, izan ere zuk esan diguzu lehen ez da, adin desberdinetako jendea zegoela. Bai, eta gehien bat nabaritu da jende gaztea animatu dela. Hasieran aurretik badago adineko jende gehiago, baina geroz eta jende gazteagoa dago pankartekin, etxean egindako pankartekin gehien bat, oso originalak izan dira, gehienak. Eta, nabaritzen da gizonezkoak ere daudela, baina hala ere, espero genuen jende gehiago gerturatu da manifestazionetara. Ondo goaz orduan, uste baino jende gehiago hurbildu bada manifestazioetara, esperantzarekin jarraituz aurrera goaz. Eskerrik asko Irune, azkenik baduzu baloraziorik edo gaurko manifestazioari begira? Balorazioa egingo bagenuke, esango genuke jendetza ohartu dela zaintza sistema aldatu behar dela, eta gehien bat gaurkoan entzun dena izan da Palestinako genozidioarekin amaitu behar dela, eta emakumeek jasaten dutena gehien bat. Nafarrako aldarriak ala agurtu egingo zaitugu, Irune, eskerrik asko. Bai, agur. Gurera bueltan, 8:00 heltzear dira, eta, lehen aipatu dituzu, hainbat gomendio ikusentzunezkoak, izan ere, ikusentzunezkoen munduan ere, martxoak 8 bada garrantzitsua, ez da? Badira bestelako ikusentzunezkoak aipatzeko, ez dugu gaur denborarik izango, guztiak aipatzeko. Nada auzia aipatu dugu lehen, eta, esango zenuke, ikusentzunezkoetan gehiago ekoitzi behar direla horrelako edukiak, informazio faltaz hitz egin dugu lehen, baita hezkuntzan ere lan handia dagoela egiteko, ikusentzunezkoen arlora joanez, kontsumitzen dugun horretan ere lan handia dugu indarkeria matxista erakusten, eta baita emakumeok bizi ditugun zaintza lanak erakusten. Etorriko naiz, ez dakit hau anekdota bat den, baina ikusentzunezkoei begira eta sareari begira orain ekoizten ari diren profilak, hoien artean bat ari da gailentzen eta oso harrigarria da, estatu bateotatik datorren tendentzia bada, eta da trad wives delakoak. Bai, tradizional wives, honek esan nahi du, tradizional emazteak. Zerari dira ikusentzunezkoen eta sarearen bitartez edatzen? Emakumezkoa berriro ere, 50. hamarkadako eredu hori nola bait berreskuratzea, emakumea etxean, eta gizonaren zerbitzuan egongo den pertsona bihurtzea. Ez da broma, jantzita ari dira pinapak bezala, garai hartako bezala, eta aurrak zaintzen dituzte, garbitu eta garbitzen grabatzen dute beraien burua,
tendentzia importante bat ari da eratzen, baina ez bakarrik era retroan, ze identifikatuak ez dauzkagun bestelako profil asko badaude, modernitatearen itxurapean profil berdina saltzen ari direnak, ezta? Agian ez dira pinapa bezala janzten, edo ez dute trumpismoaren diskurtsoaren pean berain iruditegia eta errelatoa sortzen, baina gauza bera ari dira edatzen sarearen bitartez. Eta benetan asko direla, eta ugariak, eta mesua indarrarekin eta oso era erakargarrian eratzen ari dira. Hori dena, baitere islatzen da, eta oso ongi ikusentzunezkoetan. Eta plataformetan nola bait irentzi eta ikusi egiten ditugun pelikuletan oraindik ere. Naomi Kleinek oso ondo azaldu zuen, orain dela urte asko eta errepikatzen ari da berak esandakoa, ezta? Dena aldatu daitela, ez ere ez aldatzeko, ezta? Modernitatearen itxurapean, zenizientaren edo ipuina berri ere gure ganatzen ari gara. Ze arriskutsua? Oso arriskutsua ez nekien eta arriskutsua egiten zain. Bai, harrigarria da, eta fenomenoa ez da bakarrik anekdotikoa, eta lau ero dira, ez dira lau ero. Behar bada profil horien bitartez, eredugarri bihurtzen ari diren profil horiek ez dira aurren bestekoak izango, kokatxoen artean, baina jarraitzaile asko dituzte. Eta ez dira bakarrik emakumezkoak, baizik eta maskulinitate toksikoaren eredu diren beste kontu eta profil asko sortzen ari dira, oso era gogor batean, indarkeriaren bitartez, eta benetan adi egon behar dugu, ze nerabe askok sarean daude gainera gurasoen begiradatik at, eta errelato guzti horiek barneratzen ari dira, ezta? Benetan, ez dakit, badago hor bestelako kontakizun batzuk sortzeko behar izana. Horrezaitik beti ere, bagatoz batzuk esatera. Agian ez dago sekulako eraginik edo erabateko eraginik pelikula baten bitartez edo profil baten bitartez, baina urtanta bada. Kontsumoak ere baduela zer esana gure gizartearen inguruan eta gure aurrak edo gazteak esterako orduan ere ideia batzuk erreproduzitzen diren heinean, ideia batzuk ere txertatzen direla gizartean orduan, ezta? Jarraian, azkenengo konexiora salto egingo dugu. Arazo teknikoak izan ditugu, orduan pixkatxo bat itxarongo dugu, bestela ere honekin badugu zer esana, kontsumoa. Kontsumoa, ni flipatzen ari naiz, ni ez naiz oso aditua sare sozialetan, naiz desastre hutsa, baina azken bola honetan ikusten ari naiz, batez ere gidoiak, ni antzerkigintza ematen dute gidoia normalen ikaslekin sortzen ditut, eta azken bola eskatzen diatena youtuberrak, eta zer kontatzea, eta egitea skincare. Gero eta jende gehiago egiten du hori, zer produktuak kontsumitzen dute, eta gero jende gazteagoa, ia umetxoa. Eta ni horrekin flipatzen ari, naiz, dino, sare sozialak, basuk esaten duzuna, Eta neskak. Bai, kasunetan neskak. Targetan neskak dira. Baina rollo da sare sozialak daukaten eragina itzela dela, eta orduan nolako gauzak esaten duzunen, ni keskatzen nau, ze kontsumitzen dugu konturatu gabe, eta azkenean beti zeo zer barneratzen da. Eta ez dago filtrorik, ez dago azalpenik, batez ere Instagram eta olakoak reels eta dauz bideoak eta kontsumitzen dituzu 11.000 filtro barik, eta ez dakizu benetan atzean zer dagoen, zer ez dago gardentasunik. Kontuan gainera, agian, adin kontuan, ia informazio hori gurasoek ikuste duten edo ez, hor ere badago zer esana, ez? Agian aurrek ikusten dutena barneratzen dute, eta agian ardura guztia nun dago, ez? Zein da horren ardura? Ardura partekatua da. Hori da, norena da ardura? Kontsumitzen duenarena, mezua helarazten duena, eta horretarako ere instituzioek zer egiten duten, ez?
Bai, gai konplexua da, baina adibide bat ekarriko dut, ezta? Etxean, hauteskunden garaian, Voxeko horrelako adierazpen batzuk telebistan, etxean danok, eta aurrak edo nerabeak, edo neskak, badirelako neskak, ja, adierazpen horiek entzuten, ezta? Eta baten, horietako batek esaten du, ama, hori da TikTokean agertzen dena etengabe. Gauza bera esaten ari dira, baina beste hitzekin, eta gazte asko esaten dute hori. Beraz, badago baita ere, sarean edatzen diren mezu asko, gaztetasunaren itxurapean, modernitatearen itxurapean, eta atzean oso mezu baztertzaileak, erreakzionarioak edatzen ari direnak, ezta? Eta eta horietako askok emakume izatearekin edo mutile izatearekin edo bakoitzak nahi duen binarioa ez den ere pertsona izatearekin harremana daukana, ezta? Ezi egiten dituztelako gure nerabeak sarearen bitartez, ezta? Eta beraz, hor badago ardurarik, ezta? Eta badago gizartearen ardura, instituzioen ardura ere badago, orain badago legedi bat egin nahi dutena da murriztu zenbat irudi edo mezu aterako diren reel bezalako horretan, jari horretan, ze azkenean, zuk esaten duzuna, jarioa infinitua da, eta hori murrizteko beharra dago. Ze bestela, etengabe pasa eta pasa egiten dira, publizitatea eta horrelako diskurtzuak nahastuta. Eta abisurik eman gabe, noski. Filtrorik gabe. Ziurrenik, aurrerago izango dugu honen inguruko berri gehiago. Lehen esan dugu, Bilbora egingo ginula salto, eta orain bai, Bilbora goaz. Bai, kaixo, Bilboko manifestazioa amaierara bukatzen iristen ari da. Hementxe, udaletxe plazaren ondotikan ikusten dugu zirkular plazalera jendez beteta. Eta, udaletxera iritsi bezain lester, ekitaldiarekin amaituko da mobilizazioa. Oso mobilizazio jendetsua izan da Bilbokoa, aldarrikapenez betea, eta indarrez eta emozioz gainezka izan dira egia esan Bilboko kaleak. Indarrez eta emozioz, beste hiriburuetan ere, hala izan dela esan digute, begira irudiak, neska gazte zein helduagoak daude sokari tiraka. Balorazioa egitekotan, Ane, zuk nola borobilduko zenuke gaurko manifestazioa, Bilboko manifestazioa? Bilboko manifestazioan ikusten da borrokan jarraitzeko gogoa, ezta? Askotariko aldarrikapenak entzun dira hemen, plaza zirkularrean neska gazteek egin duten azken ekintza, bertan aldarrikatu dute, beraiek ez diala arduratuko sistema hau zaintzeak, eta hainbat aldarrikapen jarri dituzte mahai gainean. Eta ikusten duzu, sekulako giroa dago Bilbon, eta aipatu digute, amaiera emateko, ekitaldian izango dela poema bat, musika, eta adierazpen eta aitzapen horrekin amaituko da Bilboko ekitaldia. Hala agurtuko zaitugu, eskerrik asko Ane, Bilbon mobilizazioan jarraipena egitagatik. Eskerrik asko zuei. Hala, mobilizazioen aldarri eta irudiak ikusi ditugu hiriburuetan, bai Gasteizen, bai Bilbon, bai Donostian eta baita Iruñean. Ere, Baionako manifestazioaren zatitxo bat ere ikusi dugu, Euskal Herriko manifestazio guztiak, herrietako manifestazio guztiak ezin izan ditugu ikusi, baina bestela ere, balorazioa egiteko orduan ikusi dugu, jende asko hurbildu dela, adin desberdinetakoak, eta borroka feminista aurrera doala, ezta? Nik espero dut, olako egunak pistea emozioa, neska batek aipatu du, ez? Gondala momentu bat lasaiagoa ez dakizen, eta berpiztu egin dira gogoak lan egiteko, eta hori da garrantzitsuna, ez? Ez gelditzea eta kaleak hartzea, eta jarraitzea aldarrikatzen gure eskubideak.
Bai, mantentzea gure eskubideak, atzera ez joatea eta aurrera egitea. Ze batzuetan oso seguru gaudela pentsatzen dugu, edo horrela nolabait sinestarazi nahi digute, baina oraindik gauza asko lortzeke daude. Gaurkoan gurean aldarriez gain, hainbat gai izan ditugu jo puntuan, borobiltzeko zaintza sistema publiko eta komunitario baten beharra mahaigaineratu dugu, ezta? Izan ere, instituzioei ere interpelatu diegu, aldaketak izango direla uste duzu aurrerantzean? Espero dugu. Bai, nik uste dut guztion artean lortuko dugula, eta horretarako kalera atera behar da. Hori da. Ezin gaituzte isilduko. Kalera atera beharko gara eta behartuko dugu aldaketa. Mobilizazio gehiago izango direla pentsa dezakegu. Horrela saioari amaiera emango diogu, eskerrik asko gurean izatearen, bai Alaitz Argadoña eta bai Iratxe Fresneda, eta baita zuei, entzuleoi, gurekin martxoaren aldarria Euskal Herriko kaletan zuzenean jarraitzearen. Aurrerantzean, feminismoaren borrokaren inguruko aurrera pausoen berri emateko esperoan, laster arte. Iturrira Bartolo ezin bezu etorri, iturrian zer dau patxaranbi, disfrutatzeko bani bakarrik, Maritzun Orazoa zeder galantori, iturrira Bartolo ezin bezu etorri, iturrian zer dau patxaranbi, gaur gauean atera gea, gerlariak emakume azkeak, disfrutatzeko dantzalekuan, ipurdi gozoa jarri dira martxan da, bultza, nola da bultza, gure irautza, Bartolo zunozea ba, ni epaitzekota, Juan Zaitez motel ba, pikutara, Bartolo, soy la reina del pogo, Bartolo, yo decido cuándo y cómo, chocholo, te saltaste el protocolo y te quedaste solo. Tralalaila, tralalalala, tralalaila, tralalalala, tralalaila, tralalalala, tralalaila, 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 tralalaila. Kaleak da gaua, gureak dia, azkizan nahi dugu etxerako bidean atzera begiratuta berriztipua, Bartolo, zer ez dezu lertu ba, tralalalala, ez zaitut bihar, tralalalala, ebendikat, ospa, Bartolo, ze hostia, ospa, Bartolo, Maritzun Orazoa zeder galantori, iturrira Bartolo ezin dezu etorri, iturrian zer dau patxaranbi, disfrutatzeko bani bakarrik, Maritzun Orazoa zeder galantori, iturrira Bartolo ezin dezu etorri, iturrian zer dau patxaranbi, serio jarri naz, ez dizute zer zor, euskal neska gazteak eutxi gogor, holan jantzita eta mozkor, askatasunez hemen eta hor, plazan, pasa, gau pasan, txanda pasa, ez nago eroso, zure jolasan,